Bai, pixka bai, mesez. Epa. Arkese gaitor. Bai, eta. Eguneko iztipu bakarra baldin badago. Ja bigarrena. Hau izan da. Ez pasazian Maialenek. Prestatu dutena. Bueno, hasiko. Hasiko ja. Bai, justu. Bueno, egunon guztiei eta ongi etorri beroa, gaurko giroaren modukoa, udako 54. ikastaro hauetara. Baitz batzuk esateko sarrera honetan, hori izkinan dago Aritza Zurmendi, jakinen izenean, hementxe Agurtzane Solabarrieta Usurbilgo alkatea, eta Neo Aitor Bengoetxea euko zuzendaria. Orduan, ziko naiz hitz gutxi batzukin, ongi etorria ematearekin batera, pixka bat esateko UEutik ikastaro hau, eta 54 edizio honetarako ikastaro guztiak nahi genuke izatea nolabait gogo eta hausnarketa gune. Gure helburua da gizartean kezka edo interesa eragiten duten plazak ekartzea, eragiten duten gaiak esan nahi dut ekartzea plaza akademikora, gaur Usurbilen gauden moduan, eta hoixe idea da eragitea eztabaida, saiatzea gai desberdinetan, gaur euskararen adierazkortasunak ekarri gaitun bezala, saiatzea hausnarketa gogoeta, zergatik ez bide berriak irekitzea. Sinesten dugu atxotitz horretan zenbat buru, hainbat aburu, eta saiatzen gera hori eragiten. Eta gaurko ona ekarri gaitun jardunaldian inguruan, zalantzari gabe, gaurkoaren indar nagusia elkarlana da. Elkarlanean antolatu dugu gaurko ikastaroa, hemen ordezkatzen ditugun Usurbilgo udala, jakin eta UEuren artean. Uste dugu 10. edizioa dela hemen Usurbilen, eta gugatik beste 10 eta gehiago egiteko prest ere, ikusita zeharrakasta eukitzen nahi dan, gaurkoa dakizuen bezala izen emate kopurua bete eginda. Eta ekarri gaituen gaiaren inguruan, euskararen adierazkortasuna alegia, nabarmena da euskarak ardazten gaituela hiru erakundeak, ezta? Jakin, Usurbilgo udala eta UEu oso desberdinak izan da ere, euskarak elkartzen gaitu, euskara daukagu hor komunian ardatz bezala, eta UEuren ikuspegitik bukatzeko esan, batzutan igual ez da oso ezaguna, askotan gertatzen zaigu nahastea gure udako ikastaroak EHUko ikastaroekin, eta orduan esan hitz gutxitan, hitz gutxitan zer geran UEu, gure helburua da sortzea definitu duguna Unibertsitate Euskaldun Nazional eta herritar bezala, eta ari gera, ez da bakarrik leloa, ari gera horretan saiatzen, une honetan irudikatzen duguna da gehien bat online funtzionatuko duen unibertsitate bat. Orduan, hori daukagu urtzimuga bezala, horruntz ari gera ibiltzen, ezagutuko duzue, edo agian batzuk ez, Eduardo Galeanok botatako nire ustez utopiaren definizio ederra, esan zuenean utopia dela pauso batzuk eman eta beti urrunago
dijoan zerbait eta heldu ezin, iritsi ezin gaitezkena, ez da? Orduan, berak esaten zu, orduan zertako balio du, eta erantzuten dio, ibiltzeko. Dena den, gurea, ez duk esango ez da ere utopia dela, helmugara heltzeko itxaropena daukagu, eta horretaz gain, egunero ari gera lanean, saiatzen euskerari merezi duen toki duina ematen unibertsitatean, eta hainbat ekitaldi egiten, jardunaldi hau besteak beste, liburuak, artikuluak argitaratzen, irakaskuntzan, gure inguma datu basea, eta bar, eta bar. Bueno, besterik gabe, bukatu ongi etorria ematen, eta oparo izan dadila gaurko ikastaro hau, eta gure aldetik, animo eta karpetetan jartzen duen bezala, sinisten dugu benetan, unibertsitate egiteko beste modu bat badagoela, eta horri heldu nahi diogu gure herritar ezaugarri horrekin. Eskerrik asko. Egunon, eta ezer baino lehen, ongi etorriak aurtengo jakin jardunaldietara. Aitorrek esan duen bezala, uste dugu aurtengoak 10. edizioa dela, biztan da ibilbide luzea egin duela dagoeneko UEU, jakin eta Usurbiliko udalaren arteko elkarlanak, eta aurreko urtetako esperientzia bikainen ondotik, ilusioz ekin genion ere aurtengo jardunari, eta horregatik, beti sarrera hau baliatzen dut eskerrak emateko UEUri, jakini, gure eskerreuna adierazi nahi diet, benetan oso erosoa delako, oso erraza delako, oso aberasgarria delako, bi erakunde hauekin elkarlanean aritzea. Ezagutzaren, jakinminaren eta kulturaren topaleku izan nahi zuen Usurbilek, eta horregatik jarri genuen gure plaza, gure herria, eta esango genuke, gaurko aretoa ikusi besterik ez, hitzordu honek hartu duela lekutxo bat, euskal kulturaren agenda horretan, ez? Esaten nuen bezala, gaurko argazkia bada horren adierazle, eta horregatik, aurten ere oso pozik gaude, aurtengo jardunaldiek izan duten harrerarekin, are ikusita zenbat lagun etorri zareten Euskal Herriko bazter guztietatik, eta nahiko genuke bazuek ere Usurbilen eroso eta Usurbilen gustora sentitzea, gure herria zuen etxea izatea bi egunez bada ere. Bi eguneko jarduna dugu aurretik, gela zoragarri honetan, Hartzabalen, eta seguru gaude, urtero bezala lagun giro lasaia, eta solasaldi atseginak, eta solasaldi aberasgarriak izango ditugula gure artean. Eta esan beharrik ez dago, guretzat, luxu badela, bi egunez bada ere, gure herria, herri unibertsitatearen topagune izatea. Izan ere, gisa honetako topaguneak, topaketak, beharrezkoak ditugulako, Aitorrek esan duen bezala, elkarrekin pentsatzen jartzen gaituztelako, eta hori ezinbestekoa delako herrigintzarako edo herri eraikuntzan ari garen edo zeinentzat. Zer dakar bada aurtengo edizioak? Hoi bezala, gaurkotasun handiko gaia proposatzen digu aurtengo jardunak, eta ziurta dezaket mamitsu eta emankor datozela. Euskera esan indartzeko bidean, adierazkortasuna euskeraz lantzeko eztabaidak, gakoak eta autuak. Zergaiti da bada interesgarria, garrantzitsua, gogoeta egiteko gai hau. Euskera plazaratzea izan dugu amets, larreko izatetik noranahiko izatea, hiztun berriak irabaztea. Eta zabaltzen lan eskerga horretan, hiztunon esan indarra aldez edo moldez, eskastu eginda ordea. Hainbat adituren ustez, tartean Joserra Gartzia gai honetan bide luzea egindakoak, hizkuntza adierazkorrik ez izatea da ezagutzaren eta erabileraren arteko amildegi gero eta handiagoaren arrazoietako bat. Hori argi ikusten da adibidez, hiztunen arteko elkarrizketa informaletan.
Asko ez dira gauza euskeraz harritzeko, euskeraz pozteko, kontsolatzeko, zirika egiteko. Funtsean egunerokoan garrantzitsuenak zaizkigun funtzio horiek egiteko. Potentzia espresiborik ez bada, beraz, ez da erabiltzen. Ondorioz, esan indartsu sentitze garen hizkuntzara jotzen dugu. Joxan Hartze usurbildarrak ere alaxe zioen. Axola dioten gauzetarako balio badio, erabiliko du hiztunak hizkuntza. Balio ez badio, batera egingo dizkio, kaixo eta adio. Garai likido eta ez egonkor, hegemonia erauntzi eta diglosia egoera honen aurrean, gako pentsa ezina da gutako bakoitzaren esan indarra handitzea. Hizkera aberastea, horia horatzea, zabaltzea eta ondorengoei ematea. Bestela hiztun berriek ere laster ikusiko dute ez garela indartsu eta nekez asetuko ditu hizkera motel xamar batek. Eta horiek ekarri beharko genituzke hain zuzen axola zaizkigun arloetara, izan literaturara, izan ikusentzunezko produktuetara, izan bestelako arloetara. Eta jardunaldi hauetan horiek guztiak izango ditugu hizpide. Nola egiten da hori ordea? Nola zukutu euskerak bereak dituen baliabideak eta bestelakoak? Zorte handia da gai potol horiei erantzuteko halako egitarau mardula izatea, patxadaz gogoetatzeko eta orain arte egindako bide etekintzuen berri izateko, etorkizunezko balizko proiektu horiei abiaburua jartze aldera eta gutako bakoitzari ere konpromisoak eskatze aldera. Izan norbanako gisa edo izan erakunde gisa. Seguru aurten ere ikasbide asko ateratzeko modua izango dugula. Gai honek gainera izango du jarraipenik ere hurrengo hilabeteetan. Izan ere Juan Mari Torrealdai bekaren 3. edizioaren gaia, euskera adierazkorra lantzeko tresna berriak izango dira. Duela 4 urte inguru abiatu genuen, kasu honetan Jakin Fundazioarekin, Usurbilgo Udala eta Jakin Fundazioaren artean Juan Mari Torrealdai izeneko beka. Torrealdairen izena eta izana uztartuko zituen egitasmo bat abiatzeko nahiak batu gintuen, Usurbilek eta Euskal Herriak Torrealdairi egin ziezaiokeen omenaldirik onena zela sinetsita. Izan ere, horixe zen bere obsesioa, transmisioa, katea ez etetea, eta pentsamendu bat eratzea herri baten zerbitzura jartzeko. Eta hain justu, helburu horrekin abiatu genuen Juan Mari Torrealdai beka, kultur ikerketak eta egitasmoak sustatzeko helburuz, bereziki Torrealdaik berak jorratu izan zituen esparruetan. Beka egitasmo honi bide emateko lankidetza hitzarmena dugu bi erakundeok. Labur esan da, aurrez aipatutako helburuarekin bat eginik, Usurbilgo Udalak urtero 15.000 euro bideratzen ditu beka deialdia egin eta ikerketatik eratorritako proiektuak dibulgatzeko, eta Jakin arduratzen da bekaren kudeaketa osoaz. Ikusten duzuenez beraz, edizio honetarako proposatu den gaiak, bat dator Juan Mariren zutabe izan zen jardunarekin. Juan Mari Torrealdai euskara batuaren bultzatzailetako bat izan zen, eta euskararentzako eredu estandarra sortu eta sozializatzeko borrokaren parte ulertzen zuen, hainbat eta hainbat erregistrotan hizkuntza zaindu eta adierazkorra erdiesteko helburua. Zentzu horretan euskara bizi eta izan indartsu aldarrikatu zuen eta baita elikatu ere bere hizkuntzako edozein jardunen bitartez, izan hitzaldietan, zutabegintzan, saiakeran edota ikerketan. Beraz, hortxe dezue aukera bat, ikerlariok, uztailaren 15ean abiatuko da deialdia, eta okerrez banabaritz, urria. Urri bukaera. Urria bukaera bitarte, ongo daukera proiektuak aurkezteko. Bueno, guzti honen berri, uztailaren 15ean emango dugu, baina hause aurrerapen bat egin nahi genuen, honen berri emateko plaza egokia delako gaurkoa. Beraz,
Bueno, ez dut dudarik esaten nun bezala, gaurko jardunak abia puntu ederra jardakiokela beka deialdi honi. Gu gogoz gatoz eta gozatu zuek ere guk bezain beste. Ongi etorriak Usurbila. Urtero bezala, hirugarren txandan erea. Nik ere eskerrak emanez hasiko dut, zuei etortzeagatik, mahaikidei eta mahaikidek representatze dituzten erakundei, Ueuri eta Usurbilgo udalai, elkarlan errexonengatik, 10. urteurrena da, uste dugu, eta ala da, bestea beste lehengo urtean 9. zela esan genuelako, eta orduan 10. tokatzen delako, eta eskerrak berriari ere streamingagatik eta grabazioagatik, luxua da egia esan, bete den ikastaro honek jarraipena egin ahal izatea, o jendeak jarraipena egin ahal izatea pantailaren beste aldetik ere. Askar gaia kokatzen saiatuko naiz eta agurtzanek beak ere eman dituen gako gehienak, esan indarra, hitzari ja erdoilak kendu diogu, ez genuen asko ezagutzen, baina azkeneko hilabetean gora eta bera ibili gara, adierazkortasuna euskaraz lantzeko, euskaratik sortzeko eta batez ere sozializatzeko, ze pentsatzen dugu euskarak berez adierazkortasun osoa duela, eta seguruena hiztunak garela adierazkortasun hori bilatu ezinik gabiltzanak askotan, ez? Sentsazio bat dago, nabaritzen genuen euskara edo euskaldunok ari ote ginen adierazkortasuna galtzen, edo behintzat gero eta gehiago kostatzen ote zitzaigun esan indarra euskeratik biltzea, edo esparru eta errealitate sozialak euskeratik izendatzea. Selin Mulonek atera zuen duela, elkarrizketa bat egin zioten berrian duela hilabete batzuk, eta han horixe esaten zuen titular modura, eta adierazten zuen, hizkuntza aldakortasuna naturala izan daitekela, baina minorizazio egoera hauetan naturala, baina handiagoa den aldakortasun bat nabari zitekela, espazioak galtzen zituelako euskarak eta espazio horiek erdarek irabazten zituztelako, eta hori naturala ez delako berez hizkuntza osasuntsu batean. Orduan, bazegoen sentsazio hori, galerarena edo zinarena, baina badago baita ere frogagarbia euskaldunak ari garela, ari direla esan indarra bilatzen handik eta hemendik, hitzea aurkizuri irakurtzen nion duela gutxi, aste batzuk, zutabe bat atarian, Tolosaldeko atarian, esanez, goratuz, argi gorriak seriaren esperimentazioa hizkuntzaren arloan ere. Orduan, bi horiek ikusten genituen, badagoela erronka bat, zailtasun bat, gabezia sentsazio bat, eta badagoela baita ere, borondate bat, eta bilaketa aktibo bat euskaltzale askoren partetik. Ikusten genuen maila ideologikoan ere, bazeudela gai batzuk, kezka edo gutxienez eztabaida sorrarazten zutenak, naturaltasunarena izan daitekeen bezala. Naturaltasunak adiera asko hartu ditzazkelako, baina nabaritzen genuelako bazetorrela bat, adieratako bat, argi batzuk bizten zizkiguna. Batzuetan ematen duelako naturaltasuna aldarrikatzen denean edo argudiatzen denean, horrek esan nahi duela bertan goxo gelditzea, bakoitzak etxetik edo testu inguru linguistikotik jaso duen euskararekin, euskara mailarekin eta esan indarrarekin. Izan etxeko euskalkian gelditzeko, edo izan erdaren makuluei fuerte helduta ibiltzeko askatzeko borondaterik gabe. Ta iruditzen zitzaigun, gu euskaltzale bezala naturala zaiguna, baina gehiago, euskaraz naturala zaiguna, orain naturala zaiguna, baina gehiago bilatzea zegokigula. Edo alde erantzira, gaur egun antinaturala den hori ere naturalizatzeko borrokan gabiltzala. Hortatik gentozela behintzat, jakinen hasi zirenean filosofia eta antzeko gaiak euskaraz egitea,
antinaturala izango zen seguru asko, eta deskuidatuz gero bekatu kontra natura ere bai. Eta gaur ematen du, eta garai hartan, justu Euskara lagun arterako eta etxeko ibilbide motzerako balio zuela esanez ibiltzen zelako jendea, eta alde erantzira gaur egun agian falta zaigu testu inguru batzuetan behintzat, ibilbide motz hortan Euskara lasai jori eta natural, ibiltzeko erregistroak edo hoiek sozializatzea behintzat, eta aldiz beste leku batzuetan irabazi da, literaturan, filosofian bertan edo Euskara naturalizatzeko bidea handia. Orduan, ikusten genuen naturaltasunaren eztabaida horrek ekarri zezakela justu duela 60 urte atzera zegoen konpartimentalizazio hori eta Euskara bideratu zezakela naturak edo berezkotasunak ematen duen eremu motzera, ez dugu ahaztu behar minorizazio egoera batean naturala dena minorizazioa erreproduzitzea dela eta natural horren kontra egin nahi ditugula naturalizazio berriak. Ematen du asmakizun edo hitzen rebesatu egitako batzela, baina ondo pentsatuta ekarritako esaldia zen sinistu idazuen. Orduan, jardunaldiari heldu diogu abiapuntu horrekin Euskara landu daitekela eta landu izan dela gainera bere esparru guztietan. Landu izan dela lagunarteko hizkeran, landu izan dela zientziarako hizkuntza jaso gisa. Jakina, badakigu Euskal Herriaren luze zabalean eta kulturaren kuadrante guztietan egoerak ez direla berdinak, baina uste dugu hortzimuga euskaltzaleak oraindik horrek behar duela. Hizkuntza lantzeko oinarria jartzea, pertsonalki eta batez ere sozialki. Auziok oso gutxitan izaten dielako kontu individuala edo kontu individuala bakarri. Landu behar horretan noski, irizpide desberdinak egon daitezke, eta korapiloak ere sortu daitezke, eta horiei buruz ere hitz egin nahi dugu. Orduan galdera batzuk egiten genizkion gure buruari, gero hizketa gai izango direna, seguru asko, ez? Adibidez, nola uztartu hiztun ororen legitimitatea, eta eredu adierazkorrak sustatzea. Nola uztartu adierazkortasuna lantzeko irizpide desberdinak eta hizkuntza ideologiak, noiz hitz egin minorizazioak eragindako galeraz eta noiz hizkuntzaren bilakaera arruntaz, edo nolako baldintzak, baliabideak eta egiturak dauzkagun landu behar horretarako eta batez ere zeintzuk falta zaizkigun non behar dugun jauzia esan indarraren auzi hontan. Horri begira osatu dugu egun terdiko egitaraua, nik gaurkoa errepasatuko dizuet eta biharko sarrera hitzaldiak utziko dugu, han ere zerbait esan beharko dalako. Segidan, 9:30, Miren Amuriza izango dugu hizkuntzari gorputza nola eman literatura eta ahozkotasunaren uztardurai buruz gogoetan. Horren ostean Amaia Alvarez Uria eta June Fernandez Kasete etorriko dira. Zein da Mario Okerren mintzoa sexu genero disidenteak berbabila hitzaldiarekin. Biak dira nolabait ariketa desberdinak, baina bilaketa ariketa batzuk, Euskarari esan indarra emateko, Euskarak dituen baliabide anitzak ustiatzeko eta ez dituenak sortzeko esperientziak, bata literaturatik eta bestea boileren eta euskaltzaletasunaren arteko intersekzionalitatetik. Atxeden aldia etorriko da ondoren, eta horren ostean Kike Amonarriz Gorria etorriko da, adierazpen askatasunerantz, adierazpen eskastasuna gaindituz. Izenburuarekin, dakizuen bezala, esan dugu Euskarak adierazkortasuna izan dezan urte askotan lanean ibili dela jendea, Kike Amonarriz da horietako bat, urte eta markada askotan lanean ibili dena, eta hortik pasako gara mai inguru batera, agian itxura batean ez zeukana lotura handirik gaiarekin, edo ez dena behintzat uztardura klasikoa, baina garrantzitsua iruditzen zitzaiguna hizkuntza teknologietan zebilen jendea, eta bereziki hizkuntza teknologia berrietan zebilen jendea, pentsatzen jartzea injustu,
teknologia berri horiek ze eragin eta ze aukera eman ditzazkeen euskararen adierazkortasuna lantzerakoan eta euskaldunon adierazkortasuna lantzerakoan. Gero etorriko da bazkaltzeko tartea, betikoak zaretenok, badakizue, beko pixuan tabernako terrazan egingo dugula mokadua, besteak bera jetxi eta tabernako terraza bilatuz ez da zaila. Eta eguna bukatzeko arratsaldean izango dugu saio bikoitz bat, Julia Marin Arteagarekin, ahozkotasun landua landu izan du Juliak, eta egingo duena da hitzaldi bat eman hasieran, eta ondoren saio praktiko moduko bat planteatu, batez ere ikusteko, ahozkotasunean ere, naturala zaigun hortatik ara badaudela lantzeko bideak, eta guzti hori ondo etorriko litzaigukela horren kontzientzia hartzea. Esan bezala, egitarauak bihar ere jarraituko du, hitzaldi eta mahainguru gehiagorekin, bitartean gaurkoaz gozatu, eta gero arte. Esan bezala, lehen hitzaldia Miren Amurizak emango digu. Aski ezaguna da, baina, hitz batzuk. Ikasketaz filologoa da, eta ekitez, bertsolari eta idazlea. Haur eta gazte eta helduen literaturan aritu da, argitalpenekin eta baita idazketa tailerrak eta irakurle taldeak gidatuz, eta hainbat edabidetan idatzi izan du, modu batera edo bestera, gurean jakinen bertan ere bai, gure zorionerako, urrutirago joan gabe, aurten bertan, Kristina Mardarasi egindako elkarrizketa zoragarriarekin. Eta, horiek guztiak balio dute, baina akaso gaurko gaiarekin gehien lotzen dutenak bere bi eleberriak izan daitezke, lehenengoa Basa, 2019koa, arrakasta eta itzala handia izan zuena, eta bigarrena Playback, duela 2 urte atera zena, eta Playbackekin jasaneteke petatu egin zenuela. Eta liburuaren aurkezpenean eta elkarrizketetan eta aipatzen zenuen Miren, abiapuntu liburuaren egitasmoaren abiapuntu hartu zenuela, hain zuzen autolinguistiko batzuk hartu zen dituela, ez da, hortik abiatu zinela, ez da. Eta, biziki ideia interesgarria da, gaurkorako ere. Eta, autolinguistiko garbi edo ezain garbi, ez da? Hemen kontrazalean esaten da, zikinak jandako hizkuntza batean erekitako liburua dela. Baina, hortik abiatu zinela, eta, hizkuntz autu hori ez, euskara eredu ez, euskara adierazkorrera iristeko bideo ez.
Eta funtzean, zuk nahi duzunari buruz arituko zara. Orduan, zure da hitza. Eskerrik asko. Egunon. Hizkuntzari gorputza nola eman, literatura eta ahozkotasuna jarri nion hitzaldiari izena. Niretzako lengoaia literario bat gorpuzten duena edo ukigarri egiten duena hain zuzen horixe delako ahozko hizkera. Eta ahozkotik idatzizkorako trasbase horretaz arituko natzaizue gaur. Hasi aurretik pare bate ohar eginguran nituzke. Batetik literaturaz ariko naizela eta ez edo ez hainbeste soziolinguistikaz. Hau esaten dut, iritsi zaidalako playbacken egindako proposamen linguistikoaren harira alako deserosotasun bat, edo uste dut urduritasun horren benetako arrazoia ez dela hainbeste playback edo izan ziteken beste dozein liburu edo pelikula edo dena delako, baizik eta euskararen eta euskararen komunitatearen egoera hauskorra. Eta egoera kritiko horri erantzutea denoi dagokigu noski, baina modu desberdinetan. Nik edo guk ez, idazle, bertsolari, sortzaile edo dena delako garen aldetik, kontestua zein den presente edukita beti ere, baina uste dut guri dagokiguna dela hizkuntzari txinpartak ateratzea. Eta erakunde kulturalei edo politikoei dagokiela beste lan mota bat egitea, eta guri gehienez ere dagokigula beraiei exigitzea lan hori egin dezaten. Hau esan da, nik ez dut esango gauzak nola egin behar diren, ez da gutxiago ere, baizik eta nik nola egin ditudan. Neure idazketa prozesuetan, basan eta playbacken egindako ariketa batzuk kontatuko ditut 3 partetan, idazketaren aurretiko lanak, idazten ari garen bitartean egin beharreko lanak, eta ostean edo berridazten ari garenean egin beharreko lanak. Hoietxek, kontatuko ditut. Alde horretatik ez dut ezer berririk asmatu, ni segida baten parte naiz, eta uste dut antzera idazten eta pentsatzen duen idazle belaunaldi baten parte ere bana izela. Arantxa Urreta Bizkaiak esan omen zuen behin, berak txoriei buruz idazten zuela, baina bera ez dela ornitologoa eta ni bere eskolakoa naiz, alde horretatik, naiz teorialaria. Orduan, aintzat hartzen ditudan beste idazle batzuek esanikoekin osatu ditut apunte hauek, batzuk beren beregi hitzaldi honetarako egindako kontsultak dira eta beste batzuk aurretik beraiekin komentatutakoak. Orduan, ja pixkate mamian sartuta, niretzako idazten sortzen berdin zait hasi aurretik ez, denok egin edo pentsatu beharreko zerbait dela, non kokatzen garen gu hizkuntzarekiko, horixe da abia puntua, kokapena. Gure auzoan badago gizon batez, opa kaixo eta agurtzen dugunean elkar edo entzun izan diotez, beste jende bat bera izaten zaindu, ez? Eta berak esaten du, zaindu esaten zaiola gaixorik dagoenari. Berari esateko agur edo ondo ibili. Orduan, ni idazle bezala hizkuntzarekiko hor kokatzen naiz. Sortzaile bezala, uste dut gure lana ez dela hizkuntza zaintzea, baizik mimatzea. Gero azalduko dut hori zer den. Danele Sarriugartek beste zerbait liburuan hauxe dio. Niretzat euskara aukera bat da, tresna bat, hizkuntza bat funtsean. Ezaugarri linguistiko jakin batzuk ditu, egoera soziolinguistiko jakin bat, leku jakin bat hizkuntzen arteko botere erlazioetan. Eta hortik aurrera esan dudan bezala, gure lana da hizkuntzari txinpartak ateratzea. Behin kokapen hori eginda, bilketa lana hasiko litzake hizkuntzari jaten ematea. Alegia, Maria Sánchez, poeta eta albaitari granadarrak badu liburu bat Almaziga izenekoa. Almaziga da hazitegia edo mintegia, eta liburu hartan jaso zituen albaitaritzan ziharduen bitartean landaguneetan entzundako berbak eta espresio mordo bat. Eta neuk ere, hazitegiarekin irudikatzen dut nolabait hitzarekin dabilen edozein sortzaileren lanik oinarrizko eta jarraituenetako bat, eta da horixe ez, berbak edo esapideak edo ideiak jasotzen eta antolatzen joatea.
ez momentu jakin batean testu konkretu bat idazteko, baizik idazteko orokorrean. Hau, esango nuke denok egiten dugula, baina aipatzea ez dago sobran, ze uste dut artisau lana hortxe azten dela, ez da? Hitzaldi hau prestatzeko pentsatzen aritu nintzen, ez? Gure idazle lagunen artean hazitegi oparoenetako bat nork eduki dezaken eta berehala etorri zitzaidan Mirena Gurmeabe gogora, eta galdetu egin nion, era berak landa lan hori nola egin izan duen. Eta aipatu zidan, bera idazten hasi zenean, gazteleraz hasi zela idazten, Rosalia de Castro imitatuaz, eta 16-17 urterekin hartu zuela beste kontzientzia bat, eta euskaraz idazteko erabakia. Eta orduantxe konturatu zela baliabideak falta zituela, joskeran, ortografian eta batez ere lexikoan. Eske, enekizan txori baten izena, esaten be. Eta bilketa moduak, bilketa modu diferenteak probatzen hasi zen. Bat, zerrendak egitea, irakurtzen zituen liburuetatik, jasotzen zituen hitz esapide berriak, liburuaren hasierako eta bukaerako orri zuri horietan gordetzea, apuntatzea eta apuntatzea. Bigarrena, hiztegiak, hainbat hiztegi aipatu zizkidan berak eta azpimarratu zidan estiloa landu behar duenean bere ustez sinonimo ugaritasuna dela gakoetako bat. Nik esango nuke sinonimo ugaritasuna dela gakoa baldin eta ondo erabiltzen baldin badituzu, eta noski Mirena Gurrek hori oso ondo egiten du, baina uste dut sinonimoak jartzea ez dela beti soluzio egokia, ez? Sinonimoak jartzeko ere koherentea izan behar duzulako, ez? Ea bat datorren sinonimo hori esate baterako hizketan ari den pertsonaiaren erregistroarekin, edo bat datorren kokatuta dagoen lurraldearekin, orduan, bueno, ondo egin beharreko lana da hori ere. Hirugarrenik, aipatzen zidan, Toni buruz gero hitz egingo dizuet gehiago, hiztun honei erreparatzea dela beretzat gakoa, ez? Joskera aldetik eta esakera aldetik. Eta laugarrenik, testu erligiosoak. Elizkizunetan irakurgaien lexikoari adi-adi egoten naiz beti. Beti dago zozertxu erretenitzen alegintzen naizena. Lanik esan bezala oinarrizko eta jarraituenetako bat, hauxe da niretzat, ez? Hizkuntza bere unitate minimo ukigarrienetara ekartzea eta atzamar puntetan erabiltzea. Hizkuntza bat, holan esan da, ezin daiteke ukitu, baina berbak bai, nire ustez. Orduan, bilketa lan horretan, aipatu du Mirena Gurrek eta neuk ere asko jotzen dut horra, entzuketa lan horretara, ez? Kontatzea entzutea da, zioen Ursula K. Leginek, eta niretzako ere idaztea kontatzea da eta kontatzea entzutea, noski. Orduan, bi entzuketa mota egon daitezke, bilketa lan hori egiten garenean. Izan daiteke entzuketa espontaneo bat, adibidez, kotxe bat erostera zoaz eta saltzaileak lau bider esaten dizu, Bluetootha konektatzeko zer egin behar duzun. Orduan, Bluetootha esaten duen personarekin ja denoi irudi bat etortzen zaigu gogora, ez? Orduan, zuk apuntatu egiten duzu hori, ez? Edo Iberduero, ez da persona klase berdina Iberdrola edo Iberduero esaten duena, edo playbacken agertzen den modua momentu baten, ez? Ezkerra Abertzalekoi HB-koak deitzen jarraitzen diena gaur egun, ez? Orduan, entzuketa espontane horietan jasotzen joatea. Edo beste bat izan daiteke entzuketa premeditatu bat, ez? Esertzea norbaitekin eta esatea, zu, Kontxi, konta idezu hor Elixan lorak eta ipintzen juten zarienien zertzuk eta zelako ordenan eitzen dozu esan, ez? Orduan, materiala biltzen joatea eta esan bezala zerrendatzen eta antolatzen. Sorkuntza mota honen, ez, entzuketa ariketetan oinarritutako literaturaren adibide bikaina da Uxue Alberdi eta Uxueren bilduma osoa esango genuke, emaitza diferenteak jaso dituena ariketa bertsuetatik, ez, idatzi ditu eleberriak, idatzi ditu saiakerak, idatzi ditu ipuin liburuak eta azkeneko berrienetakoak dira, Belarriko kilkerra eta Esne berriketan izeneko kontakizun laburren liburuak ezagutuko dituzue behar bada, kontakizun horiek audio kontakizun laburretan daude oinarritu da, Uxuek grabatutako audio laburretan,
eta alaxe daude testuetara ekarrita ere, ez? Dira memoria ariketa bat, gehi ariketa literario bat, ahots bakoitza oso testu laburrean dagoelako oso ondo ezaugarrituta joskera propioarekin, erritmo propioarekin eta ipurtargitxoek bezala ez, testuaren gainean dizdiz egiten duten ahozko esapideekin. Baina nik gaur Uxueren beste lan bat aipatu nahi dut bereziki eta da Dendaostekoak 2020koa, hau ere ezagutuko duzue gehienok, denda baten eta garai baten kronika literarioa. Gauza askogatik da aipagarria liburu hau, baina nik azpimarratuko nuke bereziki Uxuek eta Uxueren bidez Marijok eta Izaskunek kontalariek darabilten hizkuntza erregistroa. Zergatik? Askotan eman lezakelako hizkuntzaren aberastasuna hiztun mota jakin batekin lotzen dugula, ez? Euskaldunak, euskaldun zaharrak, euskalkidunak, adin batetik gorakoak, eta nik uste dut horrek ez daukala zertan hala izan, ez? Nik uste dut edozein hiztunen ahozko erregistroak dituela balio erantzi horiek, eta uste dut horren adibide oso ona dela, ez? Izaskun eta Marijoseren etorri bizi eta sinesgarri hori. Pasarte laburtxo bat irakurriko dizuet, Uxuek berak Gararako idatzitako artikulu batena. Dendaostekoen dendaostea 10 urratsetan, eta hizkuntzari buruz hauxe dio. Josten duten bezala hitz egiten dute. Ez dira solemneak, ez dira erudituak, ez dira kultuak, ez dira hiztunonak. Hiztuntxarra izan alditeke kontalari ona. Heldu akatsari, akatsa idatzi, temperamentua hitzetara eraman. Vitalitatea berbalizatu eta berbitalizatu. Arintasuna idatzi eta egin uko elebazioari. Amarratu handigurak, askatu lasta. Gogoan izan, hemen esnatzargailuak saltzen dira. Itzulketei deboluketa deitzen diete. 3 axola esaten dute. Itzulpen ariketarekin divertitu. Egin deboluketa literario bat. Orduan, hemen ikusten da oso ondo, Uxuek lehen esan dudan, ez, kokatze hori ez, hizkuntzarekiko eta liburuan konkretuki erabili nahi duen hizkuntza erregistroarekiko idazten hasi baino lehen eta idazten ari den bitartean egin duen ariketa hori. Behin orduan esan dudan bezala, ez, kokatze orokor hori edo egin dugunean, etorriko litzateke apur bat lurreratzea edo ja testu konkretu baten aurrean jartzea. Orduan, demagun, epe mugarik bako lanketa hori egiten ari garela, demagun badaukagula, biltegia beteta eta demagun orain testu konkretu bat idatzi nahi dugula, literarioa demagun eta fikziozkoa. Eta horre ere, erabaki batzuk hartu beharko ditugu, batzuk idazten hasi aurretik, beste batzuk esan bezala idazten ari garen bitartean, eta beste batzuk gero testua orrazten dugunean. Erabaki mota batzuei buruz, erabaki narratibuei buruz edo esan dezagun, asko pentsatzen dugu eta asko hitz egiten dugu, ez? Zeintzuk izango dira esate baterako kontakizuneko gai nagusiak, non gertatuko da, noiz. Idazlea non kokatuko da, narratzailea non kokatuko da, eta pertsonaiak, ez? Non, nortzuk, zergatik, trama zelan garatuko da, zelan hasiko da, zelan amaituko da. Nire sentsazioa da, hizkuntza hautuei buruz aldiz, gutxiago galdetzen diogula geure buruari, edo galdetzen badiogu ere gutxiago esplizitatzen ditugula. Eta hala ere idatzi daiteke, bai. Eta hala ere funtziona dezake testu batek, bai. Baina nik esango nuke probabilidade handiagoa daukagula horrela, alde batetik inertzietan jausteko, eta bestetik testu lauagoak idazteko edo estilo propio bat garatu gabe jarraitzekoa, ez da? Honen esaten ari naizen, ez? Kokapen linguistiko honen oso adibide ona da, Danele Sarriugartek beste zerbait liburuaren amaiera aldera datorren eranzkinetako baten egiten duen asmo adierazpen linguistikoa, ez? Eta hain zuzen esplizitatu egiten du hori guztia, ez? Berak liburu hori idazteko hartu dituen erabaki horiek guztiak. Zer galdetu
geniezaioke gure buruari, ez? Testu literario bat idazten ari garenean eta hizkuntzari dagokionez. Kontakizunak ze doinu edukitzea nahi dut, adibidez, ze ritmo, ze testu edo letra mota, eta ze doinu ez dut nahi. Badago libururik edo idazlerik gustuko dudan hizkuntza autuak egin dituenik, eta autu horiek bat etorriko lirateke kontatu nahi dudanarekin, ze hau ere uste dut gakoa dela, ez? Batzutan hizkuntzari efektuagatik bilatzeari ere, zentzu handirik ere ez dauka horrek, ez? Bat etorri behar du kontatzen dugunarekin. Erregistro bakarra beharko dut testu hau idazteko, ala bat baino gehiago landu beharko ditut. Ze irakurle posible daukat buruan, irakurle implizitua. Irakurle guztiek konektatuko lukete nire hizkuntza autuekin? Zeintzuek bai eta zeintzuek ez. Zeintzuek bai zergatik eta zeintzuek ez zergatik, ez? Demagun orain, ez da berdina, esate baterako, ez? Narrazio bat, ez? Edo kontalari baten ahotsa osatu behar dugunean, ez? Pentsatu behar duguna, edo pertsonaia bat idatzi behar dugunean pentsatu behar duguna, ez? Garazi Arrulak zioen maite dituela bere tokian eta bere garaian kokatutako kontakizunak. Idazteko garaian oso argi izan behar dut non eta noiz gertatzen diren gauzak zioen. Ikusi, usaindu eta gakoa niretzako ukitu egin behar ditut. Eta pertsonaiekin gauza bera gertatzen zait. Bakoitzaren ezaugarritze osoa egiten dut idatzi baino lehen, ez? Pertsonaiak ondo ezagutzea. Eta kasu horretan ere, asko hitz egiten da, ez? Betikoa, ez? Zein da pertsonaiaren biografia, inflexio puntuak, nola jokatuko luke X egoeraren aurrean, zer gorpuztuko luke, eta abar, ez? Orduan, niretzako gorpuzte hori egiten ari naizenean, oso importantea da visualizatzea edo entzutea pertsonaia horrek nola hitz egingo luken. Eta horren barruan, bi kanal edo ongo lirateke, esaten duenaren barruan dago alde batetik diskurtsoa, diskurtsiboki, zer pentsatuko luken, eta beste alde batetik dago, eta hau da gakoa, idiolektoa, ez? Idiolektoa da, hain justu, pertsona bakoitzaren hizkera markatzen duen ezaugarri eta ohitura linguistikoen multzoa, ez? Hizkera partikular hori. Orduan, ni saiatzen naiz, ez, pertsonaia bat buruan daukadanean, lehen esan dudana, ez, antzera hitz egingo luketen pertsonak aukeratzen aipatutako ezaugarri hoiek jasotzeko. Ikusten duzuen bezala, ez dakit, niretzako hizkuntza eta edukia, hizkera eta edukia askotan batera doaz, ez? Eta hizkuntzarekin aritzearen plazerra jartzen dut beti idazketa prozesuaren erdigunean, baina, nolabait esan, trentzan doazen bi gauza dira, ez? Zer eta nola hori. Andu Lertxundik, 2023an Euskara ala Eskara jardunaldietan Elgoibarren eman zuen hitzaldiaren pasarte labur bat hemen. Biak dira batera, zer idatzi nahi dudan, ark markatzen dit, nola, eta alderantziz, hizkera erabakitzen ari naizelarik hartzen ditudan erabakiek eragin egiten diote kontatu nahi dudanari. Hizkera eta edukia biak kontaktuan bihurtzen dira, kontakizun eta hizkera ez dira independienteak. Bakoitzak bere aldetik eta biek batera egiten dizkiguten aukerak neurtzea eta arazoak gainditzea da testu literario on bat idaztea. Nik horrela idatzi izan ditut bai basa eta bai playback, naiz eta emaitzak oso desberdinak izan diren hizkuntzari dagokionez. Basan zen olako, iragan baten, ez, kristalizazio moduko bat egin nahia, eta hau oso ondo deskribatzen du Clara Obligado idazle argentinarrak Todo lo que crece liburuan, berak kontatzen du, ez, berak ere hitz sarrak, espresio sarrak jasotzeko alegin hori egiten duela, beretzako hitz horiek direlako olako pasaitz edo klabe hitz moduko batzuk mundu horretara itzultzeko, ez? Klabe sekretu batzuk. Pasarte laburtxo bat irakurriko dizuet erderaz hau, ensillo y desensillo el caballo con palabras perdidas, sudadera, matra, bastos, cojinillo, cincha y cinchón, mejor montura, patera, bocado, cabestro, bozal, el pelo de los caballos, moro, pinto, tobiano, malacara, cabos negros. Eta nik hor
liburuan ondoan neukan notatxo bat ipinita negargurie. Nik asko konektatzen dut honekin, ez? Eta basa ere asko zen hori, ez? Eta hitz zerrenda luze bat neukan, eta ez? Abezedario moduan ordenatuta, eta askotan idazten ari nintzen bitartean altuan irakurtzen nuen, ez? Pun, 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 pun. Mantra bat izango balitz bezala, musikalidade horrek, hitz zerrenda horrek eramaten ninduelako norabait, ez? Beste norabait. Nerea Ibarzabalek askoz ere hobeto esplikatu zuen hau elkarrizketa batean, zioen, batzuetan neure nostalgia linguistikoa gerarazi behar izaten nuen, Bargloria idazten ari zen bitartean. Eta neure buruari esan, ez duzu hau guzti hau erreskatatu nahi, erretratatu eta askatu baino ez. Pena hori, balio ez duen hitz bat izendatzen duena, ez? Desagertu delako balio ez duen hitz bat sentitzen dugunean, entzuten duguna, lotzen zuen nereak hizkuntza gutxituen ez ohikoa izan daiteken sentsazio batekin, ez? Orduan, bueno, oreka hori bilatzea eta nereak oso ondo esan duen bezala, ez? Gauza bada jasotzea eta beste bat horri eutxita, ez? Tematu nahi izatea. Alde horretatik playback, jasotze bat edo gordetze bat baino gehiago eraikitze bat izan zen, ez? Esperimentazio bat, lengoaia literario bat sortzeko saiakera bat, erregistro bat, nerabe baten edo gazte baten ahozko hizkeratik hurbil egongo zena. Erregistro literario bat. Hau azpimarratzen du, ze askotan esan izan diate, baina benetan ez zenuten horrela hitz egingo, eta hombre, benetan nork hitz egiten du literaturako pertsonaiek hitz egiten duten bezala, ez? Edo alderantziz, pertsonaia bat jarriko bagenu, ez? Benetako persona batek hitz egiten duen moduan hitz egiten, hori izango litzake transkribapen bat, eta ez literatura, ez? Orduan, playback izan da simulazio bat, simulazio oso neurtu bat, ez? Naturaltasuna aipatu da lehen, eta ez, hemen dago pentsaketa korronte bat, ez? Hizketa korronte bat, hain zuzen horixe, bat-batekoa dirudiena, baina bat-batekotasun horren atzean dagoena da erabaki asko eta kriterio oso markatu bat. Aipatu izan dut askotan Panza de Burro liburu Andrea Abreurena, eta berak hain zuzen estilo hori lotzen du lengoaiaren estrainamenduarekin edo arrostearekin, ez? Berak, esate zuen elkarrizketa batean, berak imaginatzen zituela bere pertsonaiak batxata baten erritmoan hitz egiten, ez? Eta orduan berak hori simulatu nahi izan zuela testuan, eta horretarako lengoaiaren mugekin esperimentatu behar izan zuela, arrotz eta deseroso bihurtzeraino irakurlearengan efektu hori sortzeko. Orduan, ni antzeko ariketa bat egiten saiatu nintzen, eta euskararen mugak arakatzen, baina oinarria beti izan da euskara batua eta asmoa ekartzea. Arroste modu horiekin sortutako formak euskarara eta euskararen logiketara ekartzea, eta niretzako hau oso importantea da. Batzuetan badirudi, ez? Guztia honako, ez, irizpide hauek buruz eta hitz egiten dugunean, hasieratik idazten, hasi garenetik argi edukitzen ditugula gauzak, eta nire kasuan behintzat ez da izan inundik inora horrela, ni idatzi ala joan naiz kriterio hori nolabait esan da osatzen eta fintzen. Baina uste dut importanteena dela hori, zu idazten hasten zarenean kontzientzia bat edukitzea egitera zoazenarena edo egin nahi duzunarena, ez? Oraintxu Itziar Ugartek egin zion Ixiarroz hasi berrian Narrugorrik liburuaren harira elkarrizketa bat, eta berak hain zuzen hori aipatzen zuen, ez? Hori deskribatzen zuen, hain mekanikoa ez den idazketa modu pausatuago bat. Eta aipatzen zuen gako bat, ez? Esaten zuen hori, ez? Kontua ez dela kontrola eduki nahi izatearena, edukitzea testuarena, baizik eta kontzientzia, une oro non zauden jakitea. Kontrolean zaudenean, zerbait askatu nahi ez duzuna dago hor, eta gero hori nola jasoko den ere kontrolatu nahi duzu. Kontzientzia edukitzea aldiz da etengabeko presentzia bat, ez? Testuaren gainekoa, eta horrek elementu guztien aldiberekotasun bat
eraikitzen du, ez? Eta berak esate zuen, ez? Non elkarrekin dauden txakurren zaunka, txoria, ostoa, goikoa, bekoa, barrukoa, kanpokoa, kontinuum moduko bat dago, eta aldi berean distantzia hartze bat edo behaketa bat, ez? Sortzen ari zaren horrekiko. Orduan, nik esan bezala, ariketa antzekoak errepikatu ditut testu biekin, baina emaitzak oso desberdinak izan dira. Behin idazten ari garenean, hemen nahaztu naiz horriz. Barkatu. Hori da, bai. Orduan, hau izango litzateke apur bat aurre lanketa bat edo kokatze lan bat, eta ja testura etorrita idazketari dagokionean osatu beharreko kriterio hori edo nik nola egin dudan edo kontatzen saiatuko naiz, hor, 3 atal edo bereizten ditut, alde batetik euskalkiaren erabilera, beste alde batetik sintaxia, eta beste alde batetik lexikoa. Euskalkiarekin hasiko naiz, eta, kokapen laburtxo bat egiteko ze iztun edo idazle klase izan naizen ni izan itzen ume klase hori 8 urterekin amamari egunero zuzentzen ziona, ezela martitzela esaten zela asteartea, ezela eskatza esaten zela sukaldea, behin eta berriro egiten nuen nik hori. Baina gero, aranon, unibertsitatera joan ginenean eta euskal filologia ikasten hasi ginenean, ahozko aurkezpenak eta egin behar genituenean, zinitzen aurkezpenak egiten bizkaiera ez jasoan. Iruditzen zitzaidalako, listani, iruditzen zitzaidalako, euskara batua zela artifizialegia niretzat, eta besteak beste uste dut, bainik eta bai beste batzuk oso urduri jarri genuela, orduan gure irakasle izan zen Koldo Zuazo. Bera hasi zitzaigun hitz egiten tokiko batuei buruz, eta nik beste gauza asko bezala gerora ulertu nuen zer esan nahi zuen edo ze funtzio izan zezakeen horrek, ez? Berak esplikatzen zigun hori euskalkiak mitifikatzeak etzeukala zentzurik, euskalkiak elkarrengandik hain desberdinak izatearen arrazoi nagusia hain zuzen Euskal Herriak historikoki bizi izan duen zatiketa politiko eta administratiboa zelako, eta esaten zuen horixe, ez? 7 lurraldeak elkartuta egon izan balira, seguruenik ez genituela hainbeste euskalki eta hain desberdinak edukiko. Arrezkero ere entzun izan diot eta irakurri izan diot elkarrizketetan batua versus euskalkiak, ez, kontrakotasun horrek ez duela zentzurik gaur egun, eta guztiak direla hizkuntzaren osagai importanteak eta guztiek egon behar dutela osasuntsu hain zuzen hizkuntza eta hizkuntzaren esan indarra mantentzeko, ez? Zergatik esaten dut hau, bai basarekin eta bai playbackekin askotan gertatu zaidalako hori, ez? Hau bizkaieraz dago eta ez dugu ondo ulertzen, eta, ez? Hori, orduan ez dauka horrela izan beharrik, ez dauka idazle guztiontzako horrela izan beharrik, baina niretzat esan indarra euskalkitik ere pasatzen da eta tokiko baturantz doa. Alde horretatik, euskalkiaren erabilera ere ez da ekarpen estetiko soil bat izan behar, kasu honetan, gehitzeko edo aportatzeko asmo bat egon da, ez? Playbacken esate baterako, kasu honetan narratzailea pertsonaia bat ere bada, eta esan dudan bezala, ariketa izan da bere ahozko hizkera hori simulatzea, ez? Orduan, hor, zenbait lizentzia hartu nituen, bustidurei dagokionez, edo laburdura txiki batzuei dagokienez, baina beti ere irakurlego zabal bat kontutan hartuta eta ulermena erdigunean jarrita. Badago hor amamaren pertsonaia, ez, behar bada euskalki itxiagoan edo idazten duena, hor
malguagoa izan nintzen, baina hor ere beti ez, osea, esaldiak oso laburrak dira, berbak osorik idatzita daude, aditzak osorik idatzita daude, eta bustidurak ere ez dute hitza asko aldatzen. Orduan, bueno, gehiago da ez, soinu banda bat, ez, sortzen ari garen honetan, ari musikal fin bat, ez, desberdin bat sartzeko saiakera hori izan da. Honi buruz pentsatzen ari nintzela, Maiane Txoperenarekin trukatu ditute mezu batzuk egun hauetan, hain zuzen ere, entzun izan didalako berari ere ez, askotan irakurleekin edo partekatu izan duenean liburua, aipatu izan diotela hori ez, euskalkiaren erabilera eta hori ez dela batua. Esaten zidan berak ez, ez zait gustatzen euskalkia hitza erabiltzea nahastea sortzen duelako. Maianek, hiru liburu ditu idatzita, ene baitan bizi da Nafar lapurtera ukitu duen Euskara Batuan dago idatzita, ez erran inori Baxe Nafar lapurteratik eurrago dagoen batu batean, eta zaldi bat, berak esan bezala, Lesakar Batuan. Orduan, galdetu nion berari ea berak erabaki hauek, hizkuntza erabaki hauek, tokiko hizkerari lotutakoak nola hartu izan dituen. Orduan, berak aipatzen zidan ez, oro har errespetatzen dituela Euskaltzaindiaren arauak, berak ere laburdurak adibidez ez dituela egiten, lesakan itxin esango litzake, baina etxean idazten duela, eta hiztegi batuan agertzen ez diren hitz batzuk edo sartu nahi izan dituenean testuetan, jo duela beste iturri batzuetara, ez? Bestelako testu mota batzuetan bilatu izan duela, ikusteko tradizio nahikorik baduten ala ez, eta batez ere egin duena izan dela, eta hau nik ere egin dut, jendeari galdetu. Dakien jendeari galdetu, ea hitz hori erabiltzen den, nola erabiltzen den, eta nola idatziko luketen. Aipatu zidan, konkretuki, ez erran inoriren kasuan, xukako aditz forma batzuk erabiltzen ditu, eta hortxe izan zuela arazotxoa edo zalantzatxoa Euskaltzaindiak ez dituelako onartuak. Baina, Ostibarreko ikastolanantza bazeukaten lan bat eginda, jasota, aditz taulak ordenatuta, eta orduan, aipatzen zidan berak ez, alde batetik Euskaltzaindiak onartuta egon ezarren erabaki zuela erabiltzea pertinentea zelako, ez, kontatzen ari zen historiarekin eta errealismo ematen ziolako, eta bestetik legitimitatea aitortu ziolako berak Ostibarreko ikastolakoek egindako lan horri, ez. Alde horretatik uste dut oso erabaki inteligentea dela hau ahozkoa jasotzen ari garenean, eta da, ez bakarrik iturri desberdinak konsultatzea, baizik eta zilegitasuna ere iturri desberdinei ematea, ez? Hiztegiak ere ez dira neutroak, eta beraz, bide desberdinak topa ditzakegu geuk ere. Nik alde horretatik, egin dudan alegina izan da, idazten ari naizen horren senideak izan zitezkeen liburuak topatzea, han eta hemen. Aipatu dute lehen Pantza de burro, baina aipatu nezake baita ere Elena Ferranteren adiskide paregabea, hor ere hizkuntza erregistro ezberdinak ikusten dira, Ikaroren eskuak edo ukitzen gaituen ura, Uxueren hetero liburukoak, eta playbacken lehengusina zaharra izan daiteken edo izan ziteken erraiak Danele Sarriugarterena, lehenengo persona geldi ezin hori, sintaxi, eskilara maila komplexiuz betetako sintaxi hori, hoiek ere oso presente eduki ditute nik. Danelerekin egingo dut bidea sintaxiaren atalera
pasatzeko, apur bat, bueno, nire kriterioa eta hau esan izan dutez, playbacki buruz hitz egin izan dudanean, izan dela apur bat, hiztegian malguago jokatzea, bai maileguen erabilerari dagokionez, bai euskalkiaren erabilerari dagokionez, eta sintaxian eustea apur bat hizkuntzaren egiturei, ez? Niretzako esan indarraren muina dago lexikoaren zehaztasunean eta resonantzia sintaxian, ez? Orduan, ulertzen dut askotan, ez? Irakurle askori begira salto egiten diela, ez? Mailegu bat ikusten dutenean, edo kakotxartean erdarakada bat ikusten dutenean, baina niri adibidez belarrira egiten dit salto, adibidez galdegaia bere lekuan ikusten ez dudanean esaldi batean, ez? Orduan, alde horretatik ni saiatzen naiz euskararen egitura hoiek mantentzen. Badakit hau, segun ze idazlerentzat edo segun ze hiztunentzat zailagoa izan daitekela, baina, nik alegin hori egiten dut hori mantentzeko. Bizkortu egingo dute apur bat, lexikoari buruz, labur esango dut, ze hau orain arte ere ez, 1000 biderre esan dut, erabili ditudala playbacken kasuan erdaretatik datozen hainbat hitz, esan indarra emateko pertsonaiari hain zuzen, eta zaindu dudala asko frantsesezko eta inglesezko aldaerak zeintzuk izan diren. Alde horretatik, hori ere importantea da esatea, ez? Playbackerako erabilitako irizpideak bakarrik balio du playbackerako, basarakoak balio du bakarrik basarako, eta horrela, nik uste liburu guztiekin egin beharreko ariketa dela hori, ez? Soinu banda hori aliketa ondoen ezaugarritzea. Askotan ez, eta begira zenbait hitzek ez, min egin dietela izan didaten irakurleekin pentsatzen jartzen naizenean ez, esaten, ez da konparagarria, baina esate baterako ez, gure amamak esate baterako esango zuken, gure kosinan diziembretik enerora, bentanie zarratute eta tirue zabalik. Orduan, zuk hartzen duzu esaldi hori, eta zer esango diogu, euskainolez ari zara, zikintzen ari zara, ulertzen didazue ze esan nahi dudan, ez? Logika, baina hiztun horren logika zer da, denbora guztian euskarara ekartzea, gure egituretara ekartzea, ez? Orduan, ni hori egiten ahalegindu naiz, esan bezala, lexikoan malguago jokatuta eta sintaxian zorrotzago. Eta azkeneko partera pasatuko naiz, ja behin testua idatzita berridazketari dagokion parte horretara, niretzako oso importantea da testua altuan, ozen irakurtzea, beste pista batzuk ematen dituelako, ez da? Berdin da, ze testu mota den literarioa edo ez literarioa, zuk altuan irakurtzen duzunean, askotan konturatzen zara, ostras, hitz hau errepikatu egin dut. Edo konturatzen zara testuaren arnasa, erritmoa nola doan, ez? Testuarena eta beraz irakurlea ere nola joango den. Noiz doan testua bizkorregi, noiz doan astiroegi, mezuarekin bat datorren edo ez, esaldiak luzeegiak, laburregiak diren, ondo lotzen diren edo ez. Eta batez ere askotan niri ematen dizkit pistak testuan falta ditudan hitzak aurkitzeko, ez? Eta igual batzudan ez dakit hitz hori zein denez, askotan adjetiboak, aditzondoak izaten dira, orduan joaten naiz testua irakurtzen eta utxunea dagoen lekuan X batzuk jartzen ditut. Ez dakit zergatik, baina falta da zerbait hor, ez? Erritmoa nolabait oztopatzen du zerbaitek, ez? Orduan, niri asko balio dit horrek funtzionatzen duen ala ez detektatzeko. Honi buruz galdetu nion, Maite Mursegori, berak ia altuan irakurtzea edo altuan kantatzea nola baloratzen zuen jakiteko, eta berak esaten zidan irakurtzea eta kantatzea maila berdinean ipinita, oso esperientzi diferenteak direla, zu testu bat barrurantz irakurtzen duzunean, nolabait esan da, kapa intelektualago batean edo, ez? Egiten duzu irakurketa, baina ez da gorputzera pasatzen. Eta zuk testua altuan irakurtzen duzunean, ez zara bakarrik ari irakurtzen, baizik eta entzuten ere bai, ez?
gorputzetik pasatzen zaizu hori, eta hitzak eurak ere nolabait musika bihurtzen dira, ez? Esaten zidan berak, ni orain berbetan ari naizen bitartean musika egiten ari naiz. Zerbait irakurtzen ari zarenean, testu hori partitura bihur daiteke moduren batean, ez? Eta horrek ematen dizkizu pista asko, bai pertsonaien hitz egiteko eraren moduan, erari dagokionez, bai narrazio nagusiari dagokionez. Orduan, bueno, gutxi gora bera, ez, hoixe izango litzake niretzako edo gakoetako batzuk, ez? Hau da, testu bat idazten hasi baino lehen, kokatzea, zu non zauden, hizkuntzarekiko, bilketa lan kontinuo bat egitea, asmo linguistiko bat definitzea, eta gero egitea idazketa kontziente bat eta berridazketa exigente bat. Hau, esan bezala da, niri funtzionatu didana, beste batzuek, beste modu batzuk dituzte egiteko, baina, gutxi gora bera, eta bizkor esan da, hauxe. Eskerrik asko Miren, lasaitu nahu ikusteak, azkenean denborarekin pixka testutu harren, azken horrire iritsi zarela. Orduan, esan nahi zenituen gehienak modu batera bestera bintzat esan dituzula, ez da, horrela. Tarte txiki bat, norbaitek entzunen zuen aldetik, zerbait galdetu do esan nahi badu. Nik gauza bat, hizkuntza autuaren kontu horrekin eta liburu aurkezpena eta elkarrizketak irakurri nituenean eta lehen aipatu dan ideia, eta zuk orain bukaeran esan duzuna ere, bukaeran esan duzu baita, ez da, alegia, autu linguistikoak definitzea garrantzitsua dela, ez da. Orduan, pixkat zera, ez da, jakimia sortzen dit, ez da, alegia, liburu basa eta playback, bakoitzak autu linguistiko batzuk dauzka. Elkarrizketetan edo iradokitzen zenuen lehenik autolinguistikoak zetozela, eta gero trama. Eta gaur berriz pixkat aipatu duzu, pixkat biak trentzan doazela, alegia hizkuntza eta edukia edo. Zer esan dezakegu? Mirenek estilorik ez daukala baizik eta bere liburuetako bakoitzak daukala estilo bat? Edo liburu bakoitzean estilo bat, autu batzuk, autuak, estilo baino autuak. Autu batzu definitzen badituzu, alegia zure hurrengo proiekturako hor buruan da bilizkizu, akaso autu batzuk izan dezkenak, edo playbackeko autuei eusteko asmoa duzu, edo ez dakit ulertzen didazun galdera. Alegia askotan esaten, halako idazleak halako estiloa dauka. Baina zure kasuan ez da, bi novela dituzu eta novela bakoitzan autu batzuk izan dituzu. Bai, nik elkarrizketetan eta esaten nuena zen ez hainbeste autolinguistiko horiek neuskala lehenagotik eginda, baizik eta gogo bat neukala hizkuntzarekin aproba jakin batzuk egitekoa edo registro jakin bat praktikan jartzekoa, ez, ahozkotik, Gasteizkeratik hurbil egongo zena, eta hortik hasi nintzela gero istorio baten bila. Eta alde horretatik, eta lehen ere esan dut, baina hori ez, nik hasieratik ez neukan argi hau guzti hau ez, osea, da pixkat nik uste dut idazten ari zarenean oro harrez, da ilunetan ikusten astea bezalako ez, hasieran hor zoaz, ez duz ikusten, ukitzen zoaz, bultora, eta gero zoaz zehazten. Niretzako naiz eta oso desberdinak, emaitzak oso desberdinak diren playbacken eta basan eta hizkuntzarekin esan dudan bezala, ez, baten gehiago zen jasotzea eta bestean eraikitzea, bien azpian dagoen asmoa edo nerbioa edo egonezina ez da hain desberdina, ez, bietan dago abiadura antzeko bat esango nuke, bietan dago irudiak antolatzeko era jakin bat,
nik esango nuke, bueno, ez dakit, oso zaila egiten zaitez, neure estiloari buruz hitz egitea, baina nik oso presente daukadana da, urrengo idazten dudan liburuan ere, ariketa hau errepikatuko dudala berriro, eta berriro zerotik hasiko naizela pentsatzen, ze historia beste bat izango da, kontestua beste bat izango da, orduan horrek beste musika bat, beste soinu banda bat eskatuko du, ez? Eta saiatuko naiz berriro ahalik eta gehien doitzen hizkuntza kontatzen ari naizen horretara. Orduan, bueno, ez dakit, ni asko motibatzen hau hain zuzen horrek, ez? Eta hasieran esan dudanari lotuta, uste dut sortzaile moduan, hori dagokigula, ez? Hizkuntzari erregistro berriak eta beraz esan indarra leku diferenteetatik ematen saiatzea. Ez dakit, erantzun dudan. Bai. Eskerrik asko berriro, Miren, aukera galdu duzu, Mireni galerak egiteko. Ja, urrengo hitzaldiaren ordua iritsi da, eta hori da, beste txalo bat joko diogu. Bueno, bigarren
hitzartzearekin hasiko gara. Amaia Alvarez Uria eta June Fernandez kasete dauzkagu gurekin. Hitz batzuk, beraiei buruz ere, Amaia idazlea, ikertzailea, literatur kritikaria eta EHUko irakaslea da, hizkuntza eta literaturaren didaktika sailean, feminista euskaltzalea, pixar ikuspegi horitatik aztertu izan ditu, literatura, hizkuntza, komunikazioa, antzerkia, hezkuntza, hainbat esparrutan aritu izan da, ikertzen. Bereziki aipatu nahi nuke, literaturaren alorrean, euskal emakume idazleak berreskuratzeko egiten ari den lana. Gainera, guk jakinen egiten duguna egin, nolabait badator bat, eta gainera, azpimarratu nahi dut, hemendik egun batzuetara, Zira Crespo eta biak antolatu dutela egun bertan, 20. mendeko euskal plazandreak etendako loraldia ikastaroa. Nik uste azpimarragarria badela hori ere. Eta, hainbat argitalpen ditu aldizkarietan, jakinen ere bai, argitaratzaile, koordinatzaile modura ere bai, eta, lehen aipatutako gaiarekin, azken liburua Zuzi Iraxegia, Euskal Emakume idazleak eta literatura klasikoa, 2008koa. Eta June, baita ere kazetaria, eragile feminista da, baita ere euskeratik eta genero auzietatik ardaztu izan ditu bere proiektuak. 2010an Pikara magazin sorreran egon zen, eta 10 urte hor jardun zuen, eta geroztik kazetari autonomo, freelance edo dabil, hainbat komunikabidetan egin du eta egiten du lan, Pikara magazin, Argia, Txap, Diagonal, El Salto, Berria, Viento Sur, eta bar. Eta gaur egun Iruki La Rosa kooperatiba transfeministan ari da lanean, eta, kazetaritza liburuak ere baditu idatziak, eta, biek lotzen dutena kasu honetan, eta gaurko hitzaldiaren mamiratorri eta, hain zuzen hori da, Mario Kerrak nola esan izan bollera euskaraz, hau 2023an argitaratu zuten, eta, hizkuntza adierazkortasunaren beste ikuspegi bat ematen digu euskararen, hizkuntza minorizatu baten eta sexu genero disidentziaren intersekziotik esan dezagun, hor kokatuta, zuena da hitza. Bueno, a ver, ziko gara. Ez daukat Mirenen ahots gozoa, sentitzen dut hori izango da azteko lehenengo garra. Baina hemen gaude, egunon, eskerrik asko egoteagatik, eta eskerrik asko jakini gonbidapenagatik, eta hori gonbidapenagatik, hurbildu. Vale. Vale. Eta, hemen gaude June eta biok. Kaixo, June. Kaixo, Amaia. Eta kontatuko dizuegu Mario Kerrak proiektuaren inguruan, ze kezka, ze hausnarketa eduki ditugun, gaurko gaiarekin lotua. Hori da gaurko lana. Bueno, hasteko Euskararen adierazkortasuna eta esan indarra. Zer da adierazkortasuna, zer da esan indarra. Hizkuntza biziri dagoenean, efektua edo bizitasun hori transmititzen diguten hitz eta espresioak izan daitezke. Izan daiteke hori, ez da? Irakurketa bat. Pegatu gehiago. Vale. A ver, hor, hobeto. Ui. Vale. Orduan,
gai honi behiratu diogu hurbilpen diferenteetatik. Hurbilpenetako bat izan daiteke filologoarena eta euskara irakaslearena. Eta hor, hitz egingo genuke gaitasunari buruz, zenbat eta gaitasun handiagoa eduki orduan. Eta errazago hitz egingo dugu eta topatuko dugu hitzak, erabilerari behiratzen badiogu. Zenbat eta gehiago ezagutu hizkuntza orduan eta gehiago erabiliko dugu, eta zenbat eta atxikimendu handiago eduki, erosoago sentituko gara. Bueno, hori izan daiteke alderri teknikotik behiratuta. Beste ikuspegi bat izan daiteke belaunaldi artekoa. Garo, aurreko mendean jaio bagara, eta internetik gabeko garaian jaio bagara, gero, sare sozialekin eta globalizazioarekin eta teknologia berriekin, ikusten ditugu gazteak hitz berri pila bat erabiltzen. Adibidez, adimen artifizialari buruz hitz egingo duzu bihar, hitzaldi baten ez da. Gaurko gaia da. Nola hitz egiten dugu adimen artifizialari buruz? Nola izendatzen dugu kolokialki? Zer esaten dugu? Adimen artifiziala erabili dut gaur goizean. Gustatu zait ikustea adibidez. Etxe bateko miluzen, deitzen diotela, adimentzu. Ez dakit entzun duzuen. Adimentzu osatutako kantua. Edo nire ikasleek ChatGPT-ri deitzen diote txati. Hori entzun duzuen. Orduan, nola deituko diogu kolokialki euskeraz. Hori izan daiteke pentsatzeko gauza bat, bai? Baina gaur, hitz egingo dugu Euskal Marioker feministen ikuspegitik. Eta kontatuko dizuegu 3 urteko proiektu honetan ze kezka, ze galdera, ze hausnarketan topatu ditugun bide horretan. Bale, hasiko gara lehenengo kapitulotik. Bale, eskerrik asko gonbiteagatik, eskertzen da gainera aurpegi ezagunak ikustea, pizkat lasaitzeko. Proiektu hau Mariokerrak liburuaren erroan dago zinegoak enkargu bat, zinegoak ezaguna da zinemaldi moduan, baina proiektu kulturalak ekoizten ditu, ez? Orduan nik enkargoa jaso nuen Euskara eta sexu disidentzia uztartzen zuen proiektu bat diseinatzeko, ez? Ez nintzen igual oso originala izan, gogoan nuen Aitora Aranak txalapartan bere garaian 2006 urtean esango nuke publikatu zuen gehi hiztegia, eta pentsatu nuen baliokide lesbiano bat sortzea edo, ez? Orduan horretarako, alde batetik txalapartari baimen askatu nion, eta azkenean gehiztegia izango zen oinarri importante bat, gehiztegian ere praktika, oro har sexualitateari lotutako hitz asko zeudelako, eta baten bat ere komunitate lesbikoari lotuta. Orduan, baimena emateaz gain, txalapartatik interesa adierazi zuten, prest geundenean liburu forma emateko, eta hor gerora izan genuen Garazia Arrula editorea bide lagun, Frankenstein honekin zeo zertxukuna sortzeko. Orduan, oinarrian zinegoakeko webgunean 2 edizio egin genituen, ni ez nintzen honetan aditu, orduan Amaia Alvarez Uriaren gana jo nuen, 2 arrazoiengatik. Alde batetik, Euskararen erabilera inklusiboaren alorrean erreferente nuelako, eta bestetik, ez dakize urtetan izan ziren Dimako topaketa lesbianistak 2010an,
berak aurkeztu zuelako proposamen bat, gero azalduko du hobeto, baina nola zan boiera euskeraz, soropila berba proposatu zuten, gero bidetxo bat egin zuen nahiko interesgarria eta divertigarria hausnartzeko, ez? Orduan, Amaiaren gana aditu moduan jonuen berak sortzeko proiektu hau, baina eskerrak berak prozesu parte hartzaile gisa irudikatu zuela, eta orduan lehenengo urratsa izan zen Euskal Herriko biboiera euskaldunen gana jotzea, bai idazle, bertsolari, musikari, aktivista eta barrei, galdera jakin batekin, ez? Zeintzuk hitz erabiltzen dituzun euskeraz zure identitate eta praktikak izendatzeko, ez? Eta hor, maileguen kontua ere ateratzen genuen, ez? Adibidez, marimutil eta marineska, ez? Butzfem hori esateko, edo lesbiana golden, edo heterokuriosa, gure artean oso ohikoak diren hitz horiek, ia euskeraz esateko modurik zeuzkaten, eta ia bestelako hitzak ere zituzten, ez? Orduan, hortik sortu genuen hitz laino hau, eta baten bat kontatzearren hor agertu zen genealogia bat, nola aktivismo boieroan egin den bilaketa aktibo hori, adibidez 80. hamarkadan egameko boierek pipero pila asmatu zutela, Ainara Zarazketa Potxor eta Klitxoko musikariak potxorbero ekarri zuen, Zarautzen potxorbero sexu askapen mugimendua sortu zutelako, Eli Pagolak kuku ekarri zigun, azken urteotan oso bizirik dagoena, kuku bai boiera eta baita ere kuirrak izendatzeko, Don Campistroni eskatu genion Bekatorosak liburuaren izenburu hori azaltzeko, eta aipatu zuen, Nafarroan aditu zuela, bati baino gehiagori LGTBI zirela izendatzeko modu bezala, eta interesante egiten zitzaiola bekatuaren apropiazio hori egitea, ez? Eta holan bebai lagun artean, ez? Adibidez Maider Agerregik lesbiama ekarri zuen, pizkat ni lesbiama naiz, orduan ez naiz egokien horri buruz hitz egiteko, baina hitz jolas bat kutsu ironiko bat zeukana, Alain Agirre kapazitatea, Danilo Zarrugartek gremiokoa izatea, eta ez? Orduan gainera, audioz jaso genituen, liburuan idatziz daude, baina nahi duenak audioak entzun ditzake ezinegoakeko webgunean, ez? Orduan horixe, holan ondorio moduan bain sumatu genuen nola gehiiztegia oso sexuala zen, eta aldiz kostatzen zitzaigun asko topatzea sexualitate boieroari lotutako hitz esplizitoa, jendeak ez zituen botatzen. Azkenean horri lotuta, bigarren edizioan Ana Jaka idazleak egin zituen, saiakera batzuk, neologismo moduan berak asmatuta, adibidez potomingus. Aluan, pikuan edo pototan mingainak egindako jolasa, adibidez, ez? Eta hor egon den kezkabe bai izan da, hori, maileguen inguruko eztabaida, ez? Igual zuk azalduko duzu hori bai. Claro, hasierako galdera eragilea da, nola esan boiera euskaraz, boiera gaztelerazko hitza da, eta hori darabilgo euskaraz, egon, hori dago bizirik, horre dauka esan indarra zuzen ere, baina badago hitzik euskaraz gauza bera adierazteko eta esan indarra eduki dezakeena, hori zen galdera eragilea, baina kontuz, ez da garbiz alekeriatik sortutako galdera bat. Da, ikertzaien kuriosialetik, edo gure esperientzian gu euskaraz bizi gara, eta gogoeta, hitzak egongo dira, bilatu behar ditugu, bagara, orduan baldin bagara, izenak egon beharko dira, eta hortik abiatuta. Junek aipatu izkigu batzuk, baina pentsatu genuen, bilatzen dugun bitartean, sortuko ditugu, olastuko gara pizkat, ze gertatzen lan. Eta, proiektuaren aurretik, sortu genuen zoropilitza. Zer gertatu da zoropilitzarekin?
Zuek imaginatu bi lagun, bi euskal boiera, kafe bat hartzen, te bat hartzen, eta esaten, a ber, venga, guk sortuko dugu hitz bat, izena. Venga, bela, sororitatea, izpatasuna, oso importantea. Hori, omerra, venga, soror, ba. Eta gero, boiera gara, bale, euskara sopila, baditugu aurrekariak. Venga, soropila, badaukagu hitza. Komentatu genuen gure lagun euskal boierekin, soropila gara. Eta Nafarroako gure lagun euskal boierekin, guia soropilekin, bale. Nafarroako lagunek esan zuten, ze polita, venga, kamiseta bat egingo dugu, Nafarroako soropil feministak. Kamiseta eta guzti ze ondo, bale. Bapatean, kriston gatazka Nafarroako euskal boieren komunitatean, zergatik eta ikusi nuenagatik Leroy Merlineko panel handi batean. Erosi soropila zuretzeko lorategian ipintzeko. Eta ez ziren ari boierei buruz. Orduan, belar motz hori, mai, zespez ezateko. Euskara zantzak soropilitza dago, behituzu, zelako kasualidadea, kendu digute hitza. Bueno, eta uste dut hori zela bihotzeko ajota, soropilitza, boiera ezateko. Bai, bueno, sorkuntzak horrelako gauza dauzka. Bai, nik uste dut, lehen ez dut aipatu ez, baina, karo, nola esan boiera euskera, basteko boiera ez, euskal mugimendu feministan ez, boiera, inoiz ez da berandu boiera izate erabakitzeko, hori ego Euskal Herrian, klaro ez, eta hori Itzaro Bordaren ekarpena ere importantea izan da berriro ere autokritika hori egiteko ez, uste dugula boiera dela Euskal Herri osokoa, eta aldiz, Ipar Euskal Herrian guin izango litzateke, frantsesetik ekarritako iraina. Orduan, karo, nik orain ikusi dut aldatu dutela, Elujarren adibidez, boiera nola zan bilatzen baduzu, orain lesbiana eta boiera agertzen da, baina proiektua abiatu genuenean bakarrik lesbiana agertzen zen, ez? Boiera zegoen antza onartua. Orduan ikuste dut, ikusteko ze hitzek ibilbidea daukaten eta zeintzuk ez, azteko irainaren indarra, ez? Onartu, eske queer ingelesez esan nahi du okertua, ez? Arraroa eta erabilida irain moduan, orduan ingelesez indar bat dauka, eta euskeraz azkenean emango diogu indarra, baina azalpen bat eskatzen du, zergatik queer zer demontre den queer, ez? Aldiz, boiera, gainera, haua betetzen zaizu, ez? Orduan, nik uste dut hor sumatzen dela, edo nik irakurketa hori egiten dut, ikusterakoan agertu diren bilaketa horietan zeintzuk hitz izan duten arrakasta eta zeintzuk ez, bat da indarra, eta beste bat da, ez dakit, musikalitatea edo jolasteko ematen duen bidea, ez? Adibidez, kuku, nik uste dut dagoela gero eta datuago, kuku zelan zaudete, eta hori ja bada, ez, keinu moduko bat. Eta, Mario Okerrak nik uste dut izan dela nolabait Amaia Alvarez Uriaren ekarpena, eta esango nuke soropilak baino hobeto funtzionatzen duela, nik Tinderren ikusi nuen behin. Ilusio itzela egin zidan, Tinderren sartu, eta ikustea boiera batek bere burua definitzen zuela bioan Mario Oker moduan. Euskal zena du, euskal hitz batetik abiatutakoa da, Mari oso emankorra da, iraina sortzeko oker biziri dago, eta ez da nahi ere, nik uste aldaera berri bat hartu duela, eta badala funtzionala, funtzionatzen duela. Beraz, bizi luzea Mario Okerritzai. Bale, gure proiektuan lehenko urtea izan zen aipatu dugun glosategi hori. Baina, glosategia bukatuta ero, gogoarekin geratu ginen, nahi genuen jarraitu, nahi genuen sakondu. Eta orduan erabaki genuen talde lezo feministen gana otzea,
eta galdetzea zeintzu ziren haien praktika linguistikoak euskara erabiltzen duzue, ze bat erabiltzen duzue, ze hitz erabiltzen dituzue euskaraz. Eta, galdetuen belaunaldi diferentetako taldei, lurralde diferentetakoei, eta, gauza interesanteak jaso genituen. Azteko. Bai, euskaraz hitz egiten dugu, baina terminoak ez, erabiltzen ditu batez ere inglesez, gazteleraz, dano bezala. Eta orduan zein zen haien jarrera, egia da, ez dugu euskal hitzik erabiltzen, ez dugu euskal terminorik erabiltzen, egia da, zetzarto, bai, egin beharko genuke euskaraztena. Orduan, karo, ez da hori bilatzen genuena, ez zen hori bilatzen genuena. Galdetzerakoan euskaraz egiten duzue, lortu genuena, izan zen, komplejua, errua, piztea. Eta Zizkurmen eta Bioen barruko euskaltzaina atibatzea, bai? Eta hori ez zen gure asmoa. Bale, orduan, ikusi dugu, belaunaldi, gero eta euskaldunagoa dela mugimendua, eta, kontzientzia piztu dela, eta, arirela proposamen egiten. Eta horrekin batera, fijatu ginen, hitzekin batera, irudia ditugula. Bai? Zer gertatzen da, ez da dena hitzak, behitu ingurura, ikusten duzue kuadro hori. Ikusten dituzue hor ditugunak. Ikusten duzue horko irudi hori, edo belarmetak hor egutegian. Gauza asko eta fondoko laburuak eta txapela. Gauza asko kontatzen digu leku honek, bai? Eta hitzek badituzte iruditeriak, imaginarioak, eta guk hori ere ezagutu nahi genuen, bai? Horregatik, galderak bizkat sakondu genituen. Bai, belaunaldiena polita da, adibidez, txiki 7-20ko kideak gazteizkoak esaten zuen bere garaian jendeak deitzen ziola la baska. Osea, hain zen erdalduna mugimendu feminista eta boieroa, ez? Eta gaur egun aldiz, bai Argi Lertxundi, Gatze Izagirrek, oso argi ikusten zuten, hori, kontzentso moduko bat dagoela, sexu disidentzia gorpuzteko, borrokatzeko, hizkuntza disidente bat erabiltzearen autua. Eta hori ere ez soilik Gipuzkoan, ze justu Argi eta Gatza aipatu ditut, baizik eta baita ere Iruñean, Araban, hor ditugu Sokorak, adibidez Agurain aldean, ez? Orduan, Gatzi Izagirreren argazkia hor daukazue, bekoa da, eta berak dardarine ekarri zigun, superpolita iruditzen zait, asmatzen duzu zer den, ez? Nahiko grafikoa, eta bai bera ez bitarra da, eta ekarri zigun ez bitartasunaren gaia, eta nola alde batetik, hori azken urteotan nahiko modan dago, euskara ez binarioa, danere Sarriugartek ere hausnarketa egin du. Eta horrekin kontatu nahi dizuet, liburuan sartu ez den beste kontu bat da, euskararen erabilera inklusiboari buruzko tailerrak eman ditudanean, nire lehenengo saiak ere izan zen, Irene Arraratzeri kontsulta egitea, ez? Adibidez euskeraz, genero marka gutxi daude, baina aidetasunarekin daukagu alako, ez dakit korapilo bat, ez? Baina neba arreba ez dakit zer, gainera zure burua eta bestearena definitu behar dituzu, eta zer egin horrekin. Eta, berak egin zituen ekarpen batzuk, ez? Uste dut
eta idibidez aititea, jo, igual arbaso, demagun, ez? Baina gero hasi naizenean galdetzen pertsonaz bitarrei, gauza politak atera dira eta oso sormenari lotuta, ez? Eta batzutan inkluso gumeen asmakuntzak dira, ez? Orduan, bueno, elkarrizketa ginion Elena Urkori dela Bartzelonan bizi den irundar bat, aktivista kuirra, eta bera ez bitarra da, eta jo ez dut gogoratzen, baina bere ilobak asmatu du ez denez ez osaba ez izeba, edo biak izaba uste dut, alako zeuzer, ez? Orduan, guai iruditzen zait ikustea, nola hori, belaunaldi, estrategia diferenteak sortzen diren, askotan jolasetik, eta batzutan izan daitezkela, aktivismotik alako jesarriko gara eta asmatuko dugu formula bat, eta batzutan oso modo espontaneoan, ez? Eta hor agertzen da, azken urteotan Egam Nafarroatik sortutako soka egitasmoa, ez? Bai, badaukagu Itanoa, eta Itanoa oso binarioa da, tokatanoka, orduan, zer egingo horrekin transfeminismotik eta binarismoa gainditu nahi bada. Eta horrago beste galdera potolo bat. Orduan, baditugu zenbait proposamen. Eta bueno, orainik ari gara denok pentsatzen. Garazik aipatzen duena da. Bere proposamena da, denok noka egitea. Adibidez. Edo nahaztea, adibidez, ez? Edo nahaztea. Eta Iruñean, Egamekoek proposatu dute soka. Eta izan litzateke bien arteko forma bat. Horre bagoaz neutrora, unisexera, bai? Bale, beraz. Barkatu, gauza bat, ezke bai, aztu zait hori, justo engatzen ekarpena gure proiektuan, besteak beste izan zen, karo, Itanoari buruz kezka sortzen denean, Itanoa binaroa baldin bada, alboratu behar dugu, eta erantzuna dela, inondik inora ere, baizik eta kuirizatzea, ez, nola bait, Itanoa aldrebestea edo okertzea, eta bapatean, marika eta travestien artean nok arabiliko dute, edo gatzek esaten zuen. Igual Itanoa da bide bat, karo, euskeraz, gaztelaniaz edo ingelesez egiten den galdera hori de zeintzuk dira zure izen ordainak, ez? Si, dei ez dakit zer, ella, el, ez? Itanoa izan daiteke bide bat galdetzeko aurrean duzunari nola nahi duzu zurekin hitz egitea, ez? Hori da, garo, kontua da, kontua da kontziente izatea darabiltzagun hitz egitura espresioetaz eta erabakiak hartzea. Orduan izan litzateke pizkat hausnarketa trako proposamen hori eta elkarrekin bada asko zobe, bai? Eta liburura bueltatuta, ezan dugu lehengo kapituloan jaso genuen lehengo urteko glosategia, bigarrenean talekin egindako elkarrizketak, eta hirugarrenetik aurrera, badaukagu alde batetik, irudikapenak, ze irudi ditugu gure imaginarioan, euskal kulturan, euskal arteetan, boierak agertzen direnak adibidez, edo Mario Kerrak oroar, bai? Libururako, fijatu ginen, boieretan. Zenbat boiera daude euskal zorkuntzan. Ze uste duzue, gutxi asko, ondo. Bueno, gero eta gehiago daude personak sekundarioak literaturan. Hori modan dago, ez? Baina, oso gutxi topatu genituen. 2024an, bale? Eta, bueno, horrekin kezkatu ginen, iruditu zitzaigun oso esanguratsua zela, bai? Eta horregatik aipatu dugu imaginarioa eta referenteak. Baina badaude, eta justo liburua publikatuta ero, txatzan, entzun genuen, Nafarro aldean badaukagu kolektibo bat, Altza Lili deitzen dena, eta queer kabareta egiten duena. Eta exiliotik bueltan, euskararen inguruan elkartu direnak,
herrian, guir eta marioker, eta trans, eta lili bizitzeko, eta altzatzeko. Eta zoragarri izan zen. Bai, zoragarria, exilioaren gaia agertzen da bebai liburuan elkarrizketatu baten hitzetan, zebera Maite Elorrio bilbotarra, seguro asko, bueno, Elorriotarra, ez? Baina berak Elorriotik alde egin zuen Londresera eta Londresetik Bilbora, ez? Orduan izan zen, bueno, berak euskaldun zaharra da neurri batean, etxean euskera da hizkuntza, baina bai, bere bizipenean euskera zen, familia eremuan erabiltzen zuen hizkuntza bat eta ez militatzekoa edo ez da bere boierismoa bizitzekoa. Orduan Mario Kerretan parte hartzea izan zen, bueno, lehenengo urratz bat, baina tipiko, ez, nire euskera ardoiluta dago, ez dakit lortuko dudan, ez, gai honi buruz euskaraz egitea, eta hori ere Maianek, Maiana, barkatu, Maiana Altzalilikoa antzeko esaten zuen, ez, nola Basen Nafarrako boiera izan da, Parisera joan zen, eta hortik euskera galdu egin zuen, ez? Orduan, bueno, aldarrikatzen denean, hemen dago Armairu Lekeitioko kolektiboak egindako pegatina bat euskal sexilatuak etzera, ez? Igual behar genukeen erreparazio horretan, hizkuntza eskubideen ardatza importantea dela, ez? Eta ez bakarrik kanporako migrazioak, baizik eta arnazgunetatik edo landa eremutik irira, nire kasuan ere, nera bezaroan mungialdean bizi nintzen, eta ensegida ikusi nuen San Franzela nire arnazgunea queer moduan, baina horrek suposatzen zuen euskera galtzea urte asko luzez, ez? Orduan hori Altzaliliri dagokionez, eta gero liburuan ere ez dugu sartu, justo gerora Albina Estardastek elkarrizketa egin zigun proiektuari buruz Bibasueken, eta kontatu zigun berak Iruñan tulituli hitza, bueno, ezapidea edo berreskuratu duela, eta tulituli da historikoki Iruñan kruizina izendatzeko formula bat. Kruizina da, ez ezagunekin sexua bilatzeko praktika espazio semipublikoetan, ez? Komuna publikoetan, parkeetan, ondartza jakin batzuetan, ez? Orduan, bueno, iruditzen zaitere politan, hola, hitzak bilatzea euskeratik izan daitekela, xede bat, baina aldi berean bide bat, bai memoria historiko queer euskaldun hau osatzeko, ez? Orduan, gero posgarria izan zen, ze Albinak tulituli referentzia hori eman zidan, baina gerora Jogurina Borobarekin abesti bihurtu zuen, sexu askapenaren aldeko abesti bat. Eta gero Squirt daukagu. Bai, eta kursonen antzieran antzuelan, euskara taldea eta talde feminista elkartu ziren, eta elkarlanean antolatu zuten egun bat, egitaldi diferenteekin, trans mugimendua ikusarri egiteko eta itorpena egiteko trans mugimenduari, eta izugarri gustatu zitzaigun, irutu zitzaigulako oso adierazkorra, ipin zioten izena Squirt. Squirt ez dakienarentzat osatzen da euskara eta Squirtin hitzak lotuta. Squirta emakumeen ejakulazioa, bai? Orduan irutu zitzaigun oso modu polita izendatzeko. Beraz, badaukagu Altzalili hitza eta berak dakarren indar hori, tulituliren musikalitatea eta Squirten ausarria edo arrotasuna. Orduan, guztionek erakusten digu euskara badela espazio seguru bat, badela sare bat, eta badela aliantzak egiteko leku bat. Da bukatzeko. Bai, bueno, nik aipatu nahi dut ere gaur jantzi dudan kamiseta, ez dakit ikusten den.
Kruizina herri kuirola da. Eta kamiseta hau, pintada hau agertu zen San Franen lehen aipatu dut. Kuir moduan idarnazgunea San Fran izan zen, baina Euskaldun moduan San Fran ez zen arnazgune bat, ez? Eta batean ikustea Gorte kaleetan pintada hau, ez? Kruizina herri kuirola da, eta Kuirtiz izeneko talde travesti batek, auzoan bizi direnak, San Franen bizi direnak, egin dute kamiseta, imaginatzen dute eurek ere asmatu zutela esaldia, baina ez nago oso ziur, eta iruditzen zait mundiala ez, azkenean hori izan dezakegu, zergatik beti ingeleseko maileguak, baina azkenean euskarara egokitu dugu, ez bakarrik ortografikoki, baizik eta kuirola giro, herri kuirola giro horrekin, eta orduan ere sortzen, ez dakit, jarraitasun bat San Fran eta bestelako espazioen artean, ez? Eta gero, hau bizi pegatina, hau mundiala izan zen bere garaian, ez dakit gogoratzen duzuen, Gasteizko talde boieroak sortua. Bai. Eta, bukatzeko, euskal kulturan, euskal komunitatean, betidanik hitza faltatu izan zaizkigunean, induguna da, bilatu, galdetu, nola izaten duzu ezuek. Sortu, edo jolastu, hori betiko estrategia dira. Badugu, ekarritu bi adibide, Maiale Lujanbio eta bere erre ikuskizuna, ezagutu zuen, ikusi duzuen, baina oso sortzaia, oso jolastia, oso emankorra, oso esan indarrandikoa da, madre mia, bai? Eta gero eukiko genuke Marcos, ezagutu duzuen Marcos Jimeno Eibartarra, eta bere palindromoak, bai? Eta hori zoragarria zen, nola jolasten zuen hizkuntzarekin euskaraz, eta euskara eta gaztelania artean, zoragarria. Eta ekarri dugu bat, berak genero kontuei buruzko palindromo bat, eta arraro, 2 punto, hor, arra, eta irutu zait egokia, honako. Beraz, zer egiten dugu kanpotik, badaukagu, maileguen zaparra da, bale? Entzungo zenuten bro, entzungo zenuten FOMO, multitasking, osea, demora guztian hitz egiten dugu inglesez azken aldian, bai? Eta erabilitzagun, hori da hizkuntza bizia, bai, hori da 2026an bizitzea, bai, bizioaren planetaren leku honetan. Batzuk egokituko ditugu, eta beste batzuk daude moduan erabiliko ditugu. Beste bidea da barrutik hitza sortzea horretaz aritu gara denbora guztian, bai bereziki jolastu, esperimentatu eta birjabetu. Hartu zuentzat eta bihurtu zuen. Izan Marioker. Bueno, eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Amaia, June, FOMO aipatu duzula, gela nola dagoen ikusita hemen ere ez da giroanik. Norbaitek galderarik edo zerbait esan nahi badu. Nik bakarrikan zera, ez da hor lexikoan zentratzen zarete, gero ikanoka eta, baina aidetasunak eta hor, baina batez ere lexikoan, eta orduan tradizioan ikertu, maileguak, sorkuntza aipatu duzuna, ez da? Eta tradizioan ikertzea, ikerketa, suposatzen dut errazagoa dela jolastea, sorkuntzan jolastea, motibagarriagoa ere bai, eta beste aldetikan dudaria baita ere taldearen da mugimenduaren indarra eta osasuna adierazten du baita ere jolasteko gogoa izateak ere. Baina ikertu, hori tradizioan, testu klasikoetan eta bar, hitz posiblen bila edo... Mirenek, aipatu du lehen
Vale. Mirenek aipatu du lehen biltegia hornitu behar dugula, eta aipatu du miren agurmeabek testu erligiosoak dituela pizkat eredugarri. A ber, ni Bilbokoa naiz, hori komentatu genuen ezango dugu nondik gatozen bizi garen. Eremu erdaldunean bizi naiz, eremu erdalduneko euskalduna naiz, eta, bueno, horre baldintzatzen du nire jarduna, jakina, eta inputa, bale? Ez daukat inguruan etengabeko euskarako inputa. Zer egiten dut nik irakurri. Orduan, niretzat literatura kriston iturria da. Eta mirenek beste gauza bat aipatu du, eta da, bizkat elkarri galdetu, eta ditugun idiolektoak. A ber, hitz egiten dugu diferente pertsona batekin, bestearekin, konfiantza daukagunarekin, sortzen ditugu izkerak. Nik nire bikotekidearekin daukaden izkera, ez izuet kontatuko, baina sortu ditugu hitzak. Eta daukagu gure euskera, bikotelektoa. Bai, orduan, uste dut importantea dela, eta euskal klasikoak irakurri behar ditugu, hori beste hitzaldi bat da, baina, bueno, euskal klasikoak irakurri behar ditugu, kritikatzeko, baina lehenko ezagutu behar dira, eta interesatzen zaiguna hartu, eta ez zaiguna interesatzen kritikatu eta salatu. Bai, ni klasikoi buruz ez, baina bai astu zaita aipatzea itzultzaileen lana, ez? Eta, bueno, jakingo duzue, baina Mari Mutilandi baten blusa, jatorri ingelez Stone Boots Blues da, eta gaztelaniako edizioan Stone Boots Blues mantendu dute, eta euskeraz Mari Mutilandi baten blusa, eta gainera euskarara ekarri dugu gaztelania zatera baino aurretik, ez? Katakraken eskutik, eta, bueno, Mari Mutil gainera dela oso gertuko edo ez batere arrotz egiten zaigun berba bat, eta zergatik ez, hori, ez dugu butx behar, ez, Mari Mutilandi hor dago, eta bestalde pentsamendu heterozuzena, ez, da beste adibide bat, Monik Wittigen testu kanonikoa, nola gaztelaniaz, el pensamiento heterosexual galdu duen ingelesez straight daukan adiera bikoitza, ez, straight zuzena, osea, euskeraz baduena, ez, zuzena eta egokia edo, ez, orduan hori eta bai hori, aktibismoa orain, karo, ez dugu ikusten klasiko moduan, baina 50 urte barru edo 100 urte barru jakitea, Leharti bain erabiltzen zutela desbiauak, ez? Eta berriro ere irainaren apropiazioa edo boiurria, hori ere mapeatzea iruditzen zaidala, ez dakit nola bait guai dagoela, ez? Eta hori, eta bai, zuk esan duzu gogoratu dut Maria Mur konsoniko editoreak berari ere galdera bota geniola, eta zeran zeukala, konpleju puntu bat, nik ere daukadana, ez, euskaldun oso sentitzen ez garen ona, eta berak ekarri zuen aldrebestua, ez, eta esaten zuen, nik erabiltzen dute aldrebestua inbertida esateko, eta ez dakitia den zuzena, baina bosta sola, ez, orduan, nik uste dut euskararekin konpleju puntu hori oraindik daukagun nontzat, ondo dagoela hurbiltzea euskarara jolasetik eta intuiziotik, eta zainbeste zuzentasunetik kontuan izan da zuzen straight adiera bikoitz hori, ez? Bale, eta bukatzeko, aipatu dugu miren, aipatuko dugu Kike gero dator, eta ez gara berriak ez gara zerotik hasi, aspaldi egiten da, aipatu dugun guztia, aspaldi egiten da, aipatu dugun guztia, bilatu, testuetan, tradizioan, kulturan, galdetu, eta elkarrekin asmatu eta jolastu, bai. Bueno, horixe, mezurik onena, kafea hartzela joateko.
Gara bigarren txandarekin, pixkanaka esertze bat zeate. Ia ba. Ez dut denbora handiri pasako Kike Amonarriz Gorria aurkezten, seguru asko gehientsuenek ezagutuko duzuelako, baina beti hartzen da sorpresaren bat Kike ibiliren bide guztiak kontatzean, eta Tolosan jaioa da, soziolinguista eta humoregilea, besteak beste. Euskalgintzan eta euskarazko prentsan eta telebistagintzan urte luzetan ibilia. Euskalgintzan adibidez gaztetatik hasi zen Tolosan bertan, gero jarraitu zuen Siadekon lanean, Euskalgintzan eta ikerketa soziolinguistikoetan, eta gerora ere, mugimendu euskaltzaletik beti gertu, eta batzutan lehen lerroan ere bai, topaguneko lehendakari izan zelako besteak beste. Mila modutan aritu zen, euskarari jotakeak ateratzen, telebistan ere, txiste kontatzen, argiako kolaborazioetan, lehen Txiskola, Miluze, Tribuaren Berba, oie guztietan ere bai, eta hortaz gain, esan dut Siadekon ikerketan ibili zela, hainbat liburu atera ditu euskararen soziolinguistikaren inguruan, etorkizunaren inguruan, gaurko gaiaz ere zertxo bait esana da, lehendik, eta seguru asko guzti horrengatik euskaltzain urgazle ere izendatu zuten 21. Hori jartzen du Wikipedia, baitzen. Impresionantea da. Adierazkortasun euskaraz lantzeari buruz hitz egiteko eta horren sozializazioari buruz hitz egiteko, guk jakinen askotan erabiltzen dugu aritu edo aditu figura, Kike seguru asko biak izango da, aditu eta aritua. Ia nola defendatzen duen titula. Eskerrik asko, Aritz. Egun, tangi etorri guztioi. Aitorpen batek ere hasiko dut, batzuk entzuko zeniaten inoiz. Nik 13 urte nituanean, lagunekin euskaraz egiten nuenean, ez nuen inoiz akatsik egiten. Eta ez nuen euskainola erabiltzen. Euneko erderaz egiten nuen. Horretik Juneren azken hitzekin oso identifikatua sentitu naiz, ze gaurko gaia adierazkortasunaren bila egindako bizitza izan delako nerea. Iztun akonplejatu eta euskera kamutsa zeukan persona baten ibilbidea. Txiste kontatzen ezen izanean, nik txundituta entzuten nion Jose Ramon Galarragari, aldamenean izaten nuenari, haren euskera aberats, jori, emankorra, zenerea zen kamutsa, estuba, Tolosar kaleume batena. Askotan aipatu dut, Tolosa eta Azpeitiaren arteko alderik handienetako bat soziolinguistikoki gaur egun dela, gure belaunaldiak ez zuela kaleko hizkera kolokialik izan. Gure kaleko hizkera kolokial guztia erderazkoa zen. Inguruko herrietatik gero jaso dugu pixka, baina hori, Junek esaten zuenean gu ere Bilbotik edo Amaiak Bilbotik abitu ginen, etzen hain diferentea Tolosa eta Bilbo garai hartan. Ingurunea bai, baina ez bertako realitatea. Eta pixak horko refleksio asko ere hortik edatoz. Puntu batzuk ekarri ditut, ez dizuet esango zenbat estresa esortzeko, eta, lehenengoa da, eta izenburuarekin lotuta. Adierazpen askatasuna defendatzeko, adierazpen eskastasuna borrokatu behar dugu. Idea ez da nerean, Jon Horariagarrena da, baina uste dut oso kontzeptu indartsua dela, adierazpen eskastasuna. Eta uste dut, gaur egungo mundu honetan gainera, errebindikatu behar baldin badugu adierazkortasuna, hain zuzen ere da, ideia konplexuak behar ditugulako, hausnarketa emankorrak behar ditugulako, eta defenditzen baldin badugu justizia, demokrazia, elkarbizitza, ezinbestekoa dugu adierazkortasun sozial maila hori igotzea, ez? Gizarte justu, solidarioago bat, irekiago bat, askeago bat lortzekotan behar ditugu herritarrak beren ideiak defendatzeko, adierazteko, eztabaidatzeko
gai izango direnak. Eta hori ez da lortzen bakarrik aula hostia da esanik behar dugu maila komplejoago bat. Eta badakigu, tamen nahi luzatuko, zein daukagun egoera. Gainera egun hauetako azterketen arira sortu den hori badaukagu batetik, baina badakigu gure ikasleak ikaskuntza derrigorrezkoa maitutakoan ez dutela denek ez da gutxiagorik ere euskara maila egoki bat behar duten adierazkortasun behar dituzten adierazkortasun behar bezala erantzuteko, eta bestaldere badakigu, eta normala den bezala, berreskuratze prozesu batian, gure hiztun gehienak hobeto moldatzen direla erderaz euskeraz baino. Berez, hori da gure markoa, eta uste dut hor kokatu behar dela gaia, ez? Bueno, bigarrena da, hiztun aktiboak sortzea, lege betekizuna izateaz gain, ezinbestekoa da adierazkortasuna bermatzeko. Bueno, lehenengo idea hemen da, gure hezkuntza sistema ezin liteke mugatu, euskara irakastera. Esango izuet, azkenengo urte hauetan, tokatu zaizkit hainbat hitzaldi, batzuk iralen, beste batzuk ikastetxetan, eta, bueno, bakizu hemen, gaur PowerPointan, ematen du bestela ez dezula hitzaldia prestatu, ez da, PowerPointan ez da simplea izan behar. Eta beti ematen du, PowerPoint bat, 25 diapo, bat, hitzaldiaren erditik aurrera galdera bat, zuzentzen dien irakaslei, ohartu nintzen arte, gakoa antzegoela. Eta hori, arrezkeruztik irakaslei, edo ikastetxetan, irakaslei, emandako hitzaldi guztietan, hitzaldia hasten dut galdera honekin. Zuen ikaslei, ikasle arrealei, galdetuko banie, zein den beraiek ikastetxearen aldetik sentitu duten benetako helburua, helburu erreala ez txostenetan dagoena, ez halako irakasleak edo beste, ez. Ikastetxearen aldetik ze helburu sentitu duten, zer erantzungo lukete? A. Euskeraz irakatsi, D ereduko ikastetxatzen zarea, Euskeraz irakatsi. Eta punto. Edo B. Hiztun aktiboak sortu. Iraren emandeko 5 hitzaldietan, gutxi gora bera 300 irakasle, gutxi gora bera 300 ikastetxe. A. Erantzundakoak, gutxi gora bera 270, B. Erantzundakoak, gutxi gora bera 30. Koatzen naiz, batean, gertatu zala 300 zauden, eta dena, bueno, A. B. Eta pena zen duen grabatu bideon, zein, erreakzio izatzen. Zero, batean, batean zero guztatutari, batean gehiago, eta horren, reflexioa zen. Ikasle hauek, gehienak, ingurune erdaldunetakoak, familia erdaldunetakoak, kalean euskara erabiltzeko aukera gutxi dutenak. Horiek ere, ez badute sentitzen, ikastetxe barruan. Ikastetxeak ez halako irakasleako beste, nahi duena dela beraiek ere hiztun aktiboak izan daitezen, euskara ere erabil dezaten, nola puñeta ingo dute. Eusen motibazio izango dute baita beren hizkuntza sustatzeko, lantzeko eta bat. Eta uste dut hor, klabetako bat hor dagoela. Ze, adierazkortasunaren lanketak zer ikusi handia du B aukerarekin. Ze, A aukera, egin dezakezu, azkenien da, egun hauetan ikusten ari garen bezala, azerketa aprobatzera iristen bazean, pues nahikoa da. Nola edo ala aprobatuta ere, nahikoa da. Bueno, ze, eta esaten duen, lege betekizuna, ze, eta ez gara sartuko hezkuntza legea aztertzen, baina hezkuntza legeak azkenekoak dioena da, hezkuntza komunitate osoaren ardura da ikaslei profil eleaniztuna eta kultura artekoa multimodalna, garatzen laguntzea mundu global eta kultura iztun batean integratu, eta hau nerea da.
euskararen erabilera aktiboarekin konprometitu daitezen, eta euskal kultura ezagutu, eta hura garatzen eta eguneratzen lagundu ezaten. Beraz, opzioa ilegala da. Eta gehieneko gaude. Naiz eta hezkuntza plangintzak izan, naiz eta helburuak izan, naiz eta gehienak hemen. Eta hau, hain gordin planteatzen denean, normalean irakasleen erreakzioa da positiboa da, esan ez, ostia, nun gaude, mugitu beharko dugu. Bien, honek eskatzen du beraz, uste dut, adierazkortasuna lanketa sozial horretan, besteak beste eta irakaskuntzari begira, ikastetxeen kezka eta ilusio, gustatzen zait bi hitza batera esatea, kezka eta ilusio partekatua. Hezkuntza komunitate osoaren aldetik. Eta gaia hezkuntza sistemaren eta ikastetxeen eta irakaskuntzaren erdigunean jartzea. Bale. Eta esan behar dugu, komunikazio egokiak onura adierazkortasunaren lanketak onura asko ditu denuntzat. Eta uste dut, eta hori ere, nabarmendu behar dugula. Autoestimua eta horreka personala. Hobeto komunikatzeko kapazitatea balin bauzu, autoestimu personala hobetzen da. Ez? Horren kontrakoa da, esan nahi eta ezina. Ez? Ez hori, bueno, leheno aipatu duzuen area, ezkerian, izan liteke mugimendu bat, egoera bat guatzen naiz, hau, Bizkaiko herri batean, kontatu ziaten, ez dut esango bazparitzena, patioan, zeudela pimutiko, borrokan, baino ia jotzian, eta bata besteik, jo puta cabrón, desgraciado, te voy a partir la boca, la hostia, me cago, Dios, tal, tú que está la de euskera. Tonto la pico. Batean baren baukazu, hori guztia, eta bestean baren baukazu, tonto la pico edo hartaburu jatu bat, problema da dukago. Bueno, kokapen sozial horretzen laguntzen digu. Ez nahiz hemen, hau, azterketen kontuarekin, arreba kontatu ziamen bere lagun batek euskarako azterketa bat bukatu, eta amaieran jarri zula. No es que sea tonta, es que sepo euskera. Ez? Bizkat, bueno, hori ere, denoi gertatzen zego, pues ezin badin badezuelan irazi, eta uste dut hau, badela gai kolektibo bat, ez? Eragiteko, konbentzitzeko almena, eta hor autoeskundea, negoziazioak eta hor, empatia eta bar. Eta euskarari buruz, hau dena aplikatuta, esango nuke, nazio mailako jardueretan, honek eskatzen duela, euskera batua erabiltzea. Hori da, komunikazio nazionalerako bermea. Baina, tokian tokiko eta egoera bakoitzera egokitua noski. Euskararen kalitateari buruz, egoren dela aspaldi egin genuen txosten bandun, euskara zuzena, egokia, jatorra aipatzen genituen, eta gero esate garen, euskara hona zer da? Bueno, euskara zuzena zer da? Euskaltzen diren arauak aplikatu behar direnean, euskararen arauak aplikatzea. Noiz aplikatu behar dira euskaltzen diren arauak? Ez goizeko 3:00. Esate batereko, informatibo batzuetan bai, eta hau esaten dut, gainera goizeko 3:00 aplikatu ezkero, bihur zaitezke persona ez oso atsegina. Ben, hizkuntza jatorra, eta hor ja sartzen gara kontzeptu 20 urte pasata gero gaur egun definitu beharko genuke beste egoera batean, zer da hizkera jatorra Tolosan agian errexagoa definitzen, baina Gasteizen, Bilbon, orduan hor, eta seguro badagoela, ja gaur egun genealogia linguistiko bat ere, zateko jatorragoa da beste baina aldatzen da hori. Uste dut hor, kontzeptu horren aldaketa dagoela, eta gero da, euskera egokia zeintzen, balortu nahi duzun helburua lortzeko baliagarria dena. Zein da zuzentasunetik egokitasunera dagoen puñetarik handiena. Zuzentasuna ebaluatzea oso erraza da, egokitasuna ebaluatzea oso puñetarua da. Adibideak jar daitezke, baina ez gara sartuko. Eta gero, aritzek eta sarreran aipatutako kontzeptu bat ekartzen duen hemen ere, eta gaur egun euskarari aplikatuta adierazkortasuna zari garenean, bada askotan entzuten den hitz bat, natural.
nik hau naturala ateatzen zait, nik naturala ateatzen zait. Eta nire genealogia errepasatuz, ez dut bain laurtekin, natural ateatzen zitzaidan euskera. Zelan kontuengatik Burgosen pasaberrizak genituen bi uda eta deitze ziaten el inglés. Zer da ez nekien, eta orduan, ez da habla inglés. Eta orduan, bueno, baina nik ikasketa prozesu guztia erdera zein nuen, euskal filologia ere, batez ere erdera zein nuen, eta orduan 13 urtekin natural erdera ateratzen zitzaidan. 19 urtekin naturalago erdera. Eta hortik aurrera, ez dakit ja, zeratzen da natural, baina uste dut naturaltasunaren kontzeptua ere kontuz. Azken batean, naturalizatu dezakezu zuk nahi duzuna. Naturala etzena bihurtu daiteke natural, eta naturala zena ez natural ere bihurtu daiteke. Beraz, autolinguistikoa ari gara, eta ez momentuko ahalmenez, ez? Bale, eta gero pixkat honekin komunikazioaren kontuarekin ere, batzen naiz kalitatearen txostena landu genuenean, Jose R. Garziak beti esaten zuela, euskeraz dena esan daiteke. Esaten. Eta hor daukagu puñeta ez, eta leno Mario Kerren inguruan eta hiztegiaren bila eta dena, hiztegi guztian, itzul dezakezu euskerara. Eta esan daiteke, baina ez da esaten. Eta esatez bada, hor erabilera sozialaren koska daukagu, ez? Bale, beste bat, euskerak aurrera egin dezan, funtsezkoa da ahozkotasuna lantzea, uste dut honetan, horregatik gaudela hemen ez. Baina, ohartu behar dugu, eta badakigu, hemen ez nahiz asko luzatuko, Euskaldunon hiztunen komunitatea errotik aldatu zaigula. Zorionez, gero eta gehiago dira, familia eta ingurune erdaldunetan jaiotzen diren euskaldunak. Hori daukagu batetik. Tipologia soziolinguistikoak guztiz ugaritu zaizkigu. Euskararekiko ezagutza eta kontaktu maila oso desberdinak dira. Beraz, adierazkortasunaren lanketa, legitimitateak, egokitasunaren balorazioak oso desberdinak izan beharko lukete. Euskararekin lotuta, aurrikusik genezake, hemendik aurrera oso euskara diferenteak entzuko ditugula. Ja, entzuten ditugu ingeles jatorria duten euskerak, L-ek hor dabiltza, TZ eta TIxa zer gertatzen da, TZ ondo auskatzen ez duten personakin, ezin dute esatari izan. Galdera bat. Esatari izateko TZ ondo auskatu behar duzu, edo jakindik badaukagula multzo handi bat TZ auskatzeko gai ez dena ezin dugu hori legitimitatu? Hor sortzen dira galdera puñeteroak. Gazteekin, ikastetxetan eta tokatzen zait, itzaldi desiente bat, eta beti jartzen diat galdekizun bat, da, zein da zuen ustez, ez zuek konkretuki, ezik eta gazteok, hemen herrizari aldatzen da, euskara ez erabiltzeko dituzuen arrazoirik nagusienak. Eta beti ateratzen dira, beti, eta kasu guztietan ateratzen da ohitura. Ohitura, inertzia, eta horregatik ere euskaraldian helburua zen hizkuntza ohiturak aldatzea. Baina ohitura horren azpian, zer aipatzen dute batez ere. Bat ezagutza eskasa. Eta lasai, albiztu bat, oizo endatzen da. Biharrena, lotxa eta arraro sentitzea. Eta uste dut, hori ere, importantea dela. Eta ingurune erdaldunean bizi den gure euskaldungoaren gehiengoa normala den bezala arraro sentitzen da euskara zitzen asterekoan eta asko lotsa sentitzen dute. Eta hori lotzen dut asko autoestimu linguistikoarekin. Hau da, Bilboko, Oiongo, Baionako euskaldun batek edo sentitu behar du autoestima linguistiko ikeragarria eta ondo ulertu behar du zein izan den bera euskaldun izatera iristarazi duen prozesu historikoa. Eta prozesu historiko horretan
berak duen euskera hori lorpen sozial badela, tortik autoestimo linguistikoa. Eta gero hirugarrena izaten da inseguridade linguistikoa, hanka sartzeko beldurra. Eta uste dut horrene, adierazkortasunarekin lotura zuzena duela. Ze azkenean, ez badizu erabiltzen, ezin duzu hobetu. Gero dago, gure ondare linguistikoaren transmisioan. Eta hor, usune nabarmena ditugu. Batzuetan, daukagun ondare ez da transmititu. 1000 adibide dauzkagu. Eta gero, beste batetik, falta zaizkigu ere erreferentziak. Eta hori, interesantea intzaituek ere nola induzuen bilaketa hori. Ze askotan badaude referentziak, hor daude. Gau, historia da hori nola sozializatu. Esan daiteke, baina nola lortzen dugu hori sozializatzea. Eta horrelako esperientziak interesanteak dira, nola lortzen da hori. Hezkuntzan, gertatu zegona, azken 40 urtetan, batez ere, adiera formala lehenetsi dara, eta orduan daukagu, orain, sekulako multzo bat, matematikako ariketak, euskaraz egin ditzakenak inu garazori gabe, baina gero, tontola piko besterik ez tokara patrekan. Eta orduan, gure historia guztian ez bezala, orain derrepente daukagu, masa handi bat, formalki oso ondo moldatzen dana, baina euskaraz ligatzeko, txiste bat kontatzeko, edo sarretzeko, falta zaiona. Eta uste dut horrek, buelta bat ere, behar duela. Hau da, nola lehenetxi, egokitasuna eta zenbeste zuzaztasuna. Eta hor dago, bueno, eta nola landu hauskotasuna eta adierazkortasuna, uste dut hola flash batzuk botatan, kontzientziatu behar dugula hori batez ere, hezkuntzan irakasle guztien ardura dela, ez euskararena bakarrik, eta hortik kanpo ere badela beste eragile askorena ere, ez? Uste dut motivazioaren lanketara ezinbestekoa dela, eta gero hizkuntza praktika jartzea. Eta hortarako dauzkagu, antzerkia dauzkagu, metodo komunikatiboak dauzkagu, bueno, ilpoingintza tailerrak, nahi duzuen guztia. Eta gaur egun, hauskotasuna lantzeko, eta hor, Mirenek aipatutako gauza batzuekin ere konektatu dut behar da, uste dut ezinbesteko dela, irakurtzaletasuna sustatzea. Paperean. Bai, hola. Eta gero sormena sustatu. Uste dut alde horretatik kontatu duzuen esperientziare oso polita dela, sormena sustatu. Osea, boligrafo gorriak, mesedez, momentu betian fuera boligrafo gorriak. Zenbat aldi zentzun dugu. Hori ez da sekula esan euskeraz. Nola ez, oraintxe esan dut. Eta uste dut, eta hori sustatu behar dugula, eta konplexuak kendu, eta horrek aukera ematen duela, gainera, Gasteizen. Edo Sestaon, euskararekin jolasteko eta gauza berriak sortzeko, ez? Kontatu ezuen prozesu oso polita da, eta gainera, Bilbotik etorreta. Bueno, ez da kasualidadea, ne ustez. Ustez badaukala horrek, bueno, beste malgutasun bat, eta beste, ez? Bueno, nik gaur ezin sekulako txolopotea izan dut bidean, une etorri aurretik, eta hori, de repente, ez dakit nondik sortu duen, eta mantxuten garaitik, eta izan zen, txolopotia. Bai, bidean kriston txolopotea zen. Ez paduzu inoiz entzun, ulertu duzue. Bien, gero. Bagoaz, bai, ondo. Eskolak bakarrik ezin duenez, bihur dezagun aizialdia, arnazune funtzional. Hau, ide hau, Iñaki Arruti soziolinguistari lapurtu diotez. Zer lortu genezake urrengo 10 urtetan, lortu genezake, eskol orduz kanpoko jarduerak, euskaraz izatea. Nagusiki, hori lortu liteke. Hori bai dago gure esku. Beste gauza batzuk agian ez, baina hori bai. Eta lortuko garen, eskol orduz kanpoko eta aizialderen zati oso bat eredukoa izatea, lortuko genuke, praktika komunitario euskaldunak, bizipen positiboak euskararekiko, euskara praktikatzeko espazioak, euskara kolokialak lantzeko esparruak, euskara sektorialak lantzeko, bueno, hori guzti izango genuke. Eta hizkuntza kontzientzia zabaltzea.
Eta horretarako behar da, lehen irakaslekin esan dagoa, egitea, begirale, ezitzaile, eta hor daukagun multzo guztiarekin. Eta gaina horrek, uste du sortu dezakela ardura kolektibo ilusionagarri bat. Ze hori uste horren funtzionatzen duela, zadabia, zuen artean erdera zoitzuta zaute, baina kagoela letxe, lortu behar du urrengoek euskara zeitea txikitatik, Eta horrek sortzen du ilusio bat, eta sortzen du erronka potente batek. Uste dut, eskoletan batez ere familiak ezinbesteko aliatu behar ditugula, eta adierazkortasun hori lantzeko batez ere familia eta ingurune erdaldunetan ezinbestekoa dela kolaborazio hori. Eta hori, bai hemengoekin, bai etorri berriekin. Eta gainera, nik daukadan esperientziagatik, ulertzen dute, ilusionatzen dira eta sentiarazten dituzte komunitatearen parte. Eta gero gertuko komunitatearen baliabideak. Eta hor salten dira, herrietako edo auzoetako eragileak, udaletxeak, eta hor konplizitate horiek, hor irabazten dela adierazkortasuna. Azkenean, praktika guzti horiek euskaraz eginez, ez? Bale. Kolokialak ez dauka zertan, koloniala izan beharrik beti. Batzuetan bai, baina bestetan ez. Hau, Asiskok Mendebalde elkartearen 2003ko jardunaldietan botazun ponentzia bat, kolokiala berdin koloniala. Eta uste dut, ulertzen da, justu jo, atzo kasualidadea, ea neun euskaltzen diak, Opa Castillo, onartu zuen euskainola hitza, eta atzo deitu ziaten justu informatiboetatik, korrika eta presaka, zehoz esateko euskainolari buruz. Bueno, eta uste dut gai importantea dela. Hau da, zemen galdera ingo dut, guain nik ingo izuet. Altza dezala besoa bere bizitza guztian jogur de fresa bat jan ez duenak. Deno jandeun noizpa jogur de fresa bat, txikle de menta ere hartzen ditugu, eta, bueno, hor gaude denak. Gehiago edo gutxiago. Uste dut gure egoera soziolinguistikoan, hizkuntza nahasketa, ekidin ezina dela. Beste historia da, zenbateraino, nolakua, eta horrekin zer egiten dugun. Denoak egun bezala, horrelako hizkuntza nahasketak sortzen dira hizkuntzen arteko egoera desorekatu baten ondorioz, politikoa, ekonomikoa, demografikoa, nahi duzuena. Eta beti da, goitik behera, gutxi batzutan, xoxet lortzen duzu beti gora sartzea, baina gutxi. Baina nola juzgatu hau. Eta hor sartzen da hiztunen legitimazioaren. Gai komplexua da, ustez, eta ertz asko ditu, zate baterako. Oso desberdina da euskainola zestaon edo euskainola beraztegin. Zestaon irabazia dena beraztegin galera izan daiteke. Bizi dugun egoera soziolinguistikoan, gaur egun erderaz 185 gora erderaz bizi diren eremuak euskarara eraman behar balin ditugu sozialki, euskainoletik pasata joango gara. Baina, badakigu, hizkuntza hegemonikoen indarrak kaltetu eta degradatu dezakela gure hizkuntza. Ba hor gabiltza. Eta orduan ez da gauza bera euskainolari buruz hitzeitea zestaon edo tutelan, edo hitzeitea ondarrun edo beraztegin. Eta gero, zer esaten diogu zer dan hori. Eta gero, badakigu, gainera, zenbat eta euskainolago, zenbat eta frantzeskuarago, gero eta aldenduago. Biziko gara elkarren gandik. Orduan, hor dauzko pieza asko, balotzea, konplexua. Nik beti, ez nuke esango euskainolaren alde edo kontra, segun. Hori bai, defentsa garbizaletasuna
gero aipatu duzu, garbizaletasuna, garbizaletasun defensibo bat. Osea, bi gauza esango nituzke. Garbizaletasuna hizkuntza gutxituen kasuan, eriotz zera kondenatzea da. Baina behar dugu ere, garbizaletasun defensiboa, nola baita esateko. Ze bestela, eraman gaitzake olatu honek, azken batean, bigarren mailako hizkuntza bat izatera, ez? Eta horrekin batera, defenditzen dut hizkuntza kontrabandua. Import, export. Hemen ez da sekula esan, edo bai. Zoi da bestea, ez dakigu. Oain, Tolosan de repente toponimia azaldu da, eta azaltzen dira iparraldeko hitzak. Bereterbide, betarbi esate genion, tomain de repente bereterbide. Aiba, bereterra, hitza Tolosan. Beratz, ez esan hau hemen, hoi arazil zenak esatezun bere garaian, en cuestión de lengua, para la mayoría de los hablantes ayer son tiempos inmemoriales. Aquí nunca. Bien. Eta gero, orduan, egoera honetan, daukagu adierazkortasuna, eta gero daukagu kaleko euskera kolokiala. Egunerokoa. Orduan, euskera kolokial nazional batera iristeko bidea luzea izango da. Esango nuke, lehenengo baldintza da, hizkera eta azentu desberdinak entzutea. Entzun. Goatzen naiz, miluzen urtero umeekin, bueno, eta orain ere egiten dira, nahi tokatzen zitzaiganean, umeak etortzen ziren, eta beti, egoten zen iparraldeko bikote bat. Eta beti, galdetzen genienean. Zer modu zaudete? Eta ez dute, untza publikoak, zesan du. Euskal Herriko beste umeek ez bali madakite, untza ondo dala ez baute inoiz entzun, distantzia da ikeragarria. Uste, lehenengoa, entzun behar ditugu, euskara guztiak. Boleraren aguatzen ezo, itxaro bordak ere idatzi izan zuela, hori, eta ala ere batzuk pasatzen dira, eta beste batzuk ez. Nik institutuetan eta juten naizenean esateo, iparraldekoak oso arraroak dira. Ez dute kondoirik erabiltzen. Ez daukate kotxerik, ez daukate mobilik. Bueno, uste dut hor badukagula eta perspektiba honetatik, hau nola konpontzen da, harremanduz. Ipar, ego, ekialde, mendebalde, Gipuzkoa, atera pixkat, ala da. Zekero, zera ez, hemen erabili behar da kaleko euskera. Ze kalekoa. Ze kale. Bueno. Zer ordo, beste historiat. Eta hau askotan entzuten, ez, telebistan. Telebistan erabiliko beharko zeintuzkete gehiago euskalkiak. Vale. Ze euskalki. Siberera sartuko dugu? Ja jendea nervioso ezten da. Edo bakarrik euskalki espainolak. Lurra mugitzen. Gero, iparreko harreman hori behira, ez alitzateke gure hezkuntza sisteman bermatu beharko frantsesaren oinarrizko ezagutza. Ze gure aur eta gazteak erosoago sentitzen dira Londresen Baiona baino. Bueno, eta hau jarritan egon, komunitatea trinkotzea da, kolokial nazionala sortzeko bidea, txokokeria gaindituz eta gure ondare linguistikoa ezagutuz, eta partekatuz, trafikatuz. Eta gaur egun hori ez daukagunez, abiatu beharko dugu, daukagunetik, baina ulergarritasuna bermatuz. Eta uste dut hau dela, baldintza. Batez ere, edabide nazionaletan. Edabide nazionaletan, ari balin bagara, guretik geixiago erabili genezaken, baina bermatu beharko genuke, hori da, bale. Oida, gero, hau botako dut. Hemendik aurrean, hitzekin dezagun euskerez eta ez euskalki ez. Hau askotan aipatzen dut, niretzako badago euskararen historian data oso importante bat. Eta da, Herritxike Infernu Handi, Oionen grabatu zen eguna. Ostras, aldatu da gure panorama.
Zorain dela 30 urte, imposiblea zen, Oionen egitea. Beraz, Sestaon, Oionen, Tafallan, Donostin, Baionan, Herritxiki grabatu bali bada, bertan hitz egin dutenek, zertan hitz egin dute? Oiongo euskeran, Sestaoko euskeran, eta ez dira berdinak. Naiz eta, orain dela 150 urteko, tokian tokiko hizkeren arteko, elkarren arteko ulergarritasuna, baino handiagoa izan gaur egungoa. Uste dut, eta zuek ere asko hitz egin duzu, tokian tokiko hizkerak, eta oso desberdina da, Bonaparteren mapa eukitzea hemen, edo azkenengo inkesta soziolinguistikoarena. Eta gero gainera, ni alabak eta zesanik ez bilobekin, haiek hitz egiten dutena, ez da, orain dela 100 urte gure atxonamonek hitz egiten zutena Tolosan, Nei ez galdetu gaina abuztua nola esate zuten, ez dakit, eta gainera ez zait interesatzen. Ez da datu bat, baina horrek ez du esan indarra edo ari azkortasunea indartzen. Baina bai, prekupatzen hau gehiago, derrepente, enteratzea, Tolosako basarri batzutan, oraindik erabiltzen dutela elemena hitza. Usua pasada, elemena, eta elemena zer da asko, ez mogollon. Eta ez da, ostras, dauko mogollon euskera hemen, eta hori galdau dugu. Elemena funtzionatzen bali madu, barrura. Eta gero, uste dut, euskalkien trafikoa indartu behar dugula. Ze goizeko ordu bitan oso desberdina da, ze mouz, eta ez dakizu, osasunari buruz ari zeran, lanegari buruz, baina Tolosan, zelan, untzatxo, ja ez gara osasunari buruz izketan, ari gara beste zozaz. Eta bukatzeko, uste dut, batua euskalkiak eta lehen ere koldozuaz, eta aipatu oik gainditu beharko genituzkela, horre Mirenekin ere ados, bai, hoi da. Eta gero, eiru idea, ja zuzenean. Norberaren erregistro izkera gama ezagutu eta zabaldu, uste dut hemen dagoela, eta hori norbera nondik abiatzen den, eta hori zabaldu. Eta hori desberdina da, ingurun euskaldun batean, familia euskaldun batean, ingurun baina bakoitzak daukaguna. Eta gero, hau askotan aipatu izan dut, nik ezait beste hizkuntza komunitateetan, baina gurean behintzat, daukagun komplejo maila gainditu behar dugu. Zemen euke dugu. Iztun on askuak, akomplejatuta, batua, ez dakitelako. Txikitatik euskara dakitenak, baina Bonaparteren mapatik, koloretsutik kanpo jaiotakoak akomplejatuta, euskalkerik ez daukatelako. Beraztegiko gazteak akomplejatuta Tolosara gesten dinean, beren euskara kaserua dalako. Tolosakoak akomplejatuta, ika ez dutelako ondo hitz egiten. Zarauztarak akomplejatuta, ika hitz egin arren, atxe batzuk behar dian lekuan jartzen ez dituzterako. Baleia. Nondik abiatzen da? Tokiko izkera bakoitza daukana ez daukala, izkera formala, ez formala. Guazen, daukagunetik abiatu eta osatu. Hori izan, eta gainera gero adimen artifizialak denok berdinduko gaitu. Gero da, hizkuntzarekin jolasteko ohitura zabaldu. Hori izan da, bizitza guztian, hori izan da obsesioetako. Jolastu, ondo pasa, puskatu, moldatu, lardazkeatu, bilatu, bide berriak, zabaltzen badira. Publizitate tartea. Orain dela 3 urte, Asmos Fundazioarekin, dauzkagu sekuentzia didaktiko batzuk doainik sarean, hizkuntzarekin jolasean. Eta hor daude. Eta hor izan dira, miluze, txisteak, txiskola, horietan erabilitako teknika guztiak, nola erabiltzen dira, nola sortzen dian eroglifiko. Hori dana, eta daukazue doainik. Eta amaiak leheno mantxut erakotsi duenean, eta zazpiak Batman kolektiboaren, historia hori izan zen, txiskolarena ere, hori izan. Bale, ahi bakunin, zebat buruko min. Zegeroi da, bilatu, eta uste dut hori asko zabaldu dela, zorionez,
Eta gero egiten dugunaren garrantziaz kontzientzia hartu. Uste dut hau ere, ahalduntzea hitz egiten dugunean, baina irakasleak, edabidetako esatariak, begiraleak, kontzientzia hartzea, zauden lekuan, zaudela, zure mintza jardunak oihartzun sozial bat balin badu, horrek zer nolako garrantzia daukan. Eta zuk erabiltzen duzun hori zabaltzeko eta edatzeko zer nolako posibilitateak dituen. Horraino. Oso ondo. Eskerrik asko, Kike. 35 minututan sartzeko esan nion, eta hortxe sartu da. 2 minutu oparitu dizkio. Hartuko deu tarte bat, galderarik baldin badago publikotik edo egiteko, baina abisatuko dizuet, azkar egiteko galdera, ze pasa egingo garela bestela. Hor, Xabierrek. Kaixo, egun onden hori, eskerrik asko, Kike. Badaukat zarantza bat, izkeren kontu horrekin eta zenbateraino daukagun garbi zer dan izkera eta zer dan baterako txokokeria. Eta askotan iruditzen zaigu eta segura asko aje hori Gipuzkoarro daukagu gehien bat, ingo ju eta olakoak esate baitugu hori jada jatortasunaren maila gorena. Eta azken batean egin diagu esan da, antzekoa da, baina hori ja kasik akademikoa edo. Orduan, hori dela eta izan ditugu formatu batzuk adibidez Gaztemank, nik uste oso Gipuzkoarrok egindakoa eta Gipuzkoarrei begira egindako formatua nun erabiltzen zen hizkera bizi hori, baina oso markatua hizkera jakin bati. Nola baloratzen duzu hori? Ekarpen hori bada ekarpen aglutinatzailea, bada ekarpen bat euskal komunitateari begira egokia edo bilatu beharko genituzke beste modu batzuk. Naiz eta esaten den hori antzera esan, baina errespetu pixka gehiagorekin euskalki hori igual menperatzen ez dutenei begira, ezta? Bai, hor eztabaida handiak dauzkagu eta denok ez ditugu gauzak berdin ikusten eta gero denok ezin ditugu gauzak modu berberean egin. Hau da, abia puntu, norberaren abia puntu linguistikoa zitzaiten dugunean horretaz ere bai. Zezu agian oso ondo mondatzen zara zure hizkera propio horretan, zure erregistruan, eta hor oso indartsu zaude, eta oso seguru, eta agian hortik ateratzen zara, eta ia zaude ez du funtzionatzen berdin. Hor badago, nolait muga personal batzuk badaude. Gero nik uste, kasu horretan, hor badagoela, gaina esageratua ere bazen, hori nola baita esateko, umore tipo bada. Eta horrek izan zuen bere eragina, hemen, hobeto ulertzen zen, baina ulertzen ez zen leku batzuetan ere bazuen bere eragina. Guk normalian beste bide batetik jo izan dugu, ez? Eta ikuspegi zabalago bat, bateratuago bat, hortik gehiago jo izan dugu. Zer dena ez da txuri alabeltz. Zegero horrek ere bazuen indar komunikatibo oso potentea, eta horrek askotan, naiz eta ez erabat ulertzen duzu, edo erakartzen zaitu. Horre, bazegoen ariketa bat hizkuntza kalitatearen historian egiten genuena, 6 aukera ematen genitu, historia zen, eta jendeak aukeratzen zuen, txaparroak zintzilik bezala. Zan esaldi bat hola, eta hori azaltzen zantartean. Burrun, Bizkaian oso noarben. Horra, eta zan, esan indar haundieneko esaldia, baino txaparro hitza zetorren. Hori da, zaruzko hitz txokokeri totala. Baina, hartzezun, hemen badago zerbait, ez? Hoiek dia. Nik kasu honetan iruditzen zait, ni zabalagotik hartu izan dut. Zer iruditzen zait, gero ulermen arazo nabarmenak ere sortzen direla hor. Pixan mirenek esatezula, gero da zu ze kontatu nahi duzun, hizkera horrek ere baldintzatzen du ere pixatzer, bazian personaje batzuk oso lotua hizkera tipo horretara. Hor dako, eta gero niretzako beti da obsesio bat, eta da muga. Ulertzen da edo ez da ulertzen. Espadego muga pasatzen, edo hangoa espadagona etortzen,
hor daukagu lio handi bat. Eta lioa daukagu, Lioa daukagu, hori ez da soluzionatzen plis-plas batean, Ze pastena agrea esaten duzu, eta egualdean, hoi zer da. Eta normala da. Herri horretzen, omeleta gainatzen, omeleta, noa jartzen? Omeleta jartzen, ometa edo, gainera esan guztau. Bai, gero, hori, ari bali bazara usur bilgo publikoari zuzendutako batean, itzen dezakezu batean, dona paleun bali mazaude, edo egokitzen zara, edo gauza asko galdu litezke. Eta maila nazionaleko telebista programa batean, Miluzen hori beti zaindu izan du, eta guain ere saiatzen gara zaintzen hori. Eta ez da hain erraza. Eskerrik asko, Kike. Bai, bueno. Bai. Hau ere bai. Vale, bueno, prestatu bitartean aurkezpenak eta nik aurkeztuko dizkizuet, 3 hizlariak azkar-azkar, mahai ingurura gonbidatu ditu, hizkuntza teknologiak eta adierazkortasunari buruz pentsatzera, eta gurekin pentsamendu horiek partekatzera. Hemen nire hurbiletik hasita Leire Lison Nikuesa daukau, humanitate digitaletan graduatua, filosofiako masterra egin berri du, bukatua? Maitzen ari da EHUn, eta badala bizkuntza berrikuntza laborategian egiten du lan, eta orokorrean teknologiaren filosofiaz, digitalitateaz pentsatu izan du. Urrena Aitzol Astigarraga Pagoaga daukagu, informatikaria, robot bertsolari bat sortu zuen, gerrezpanago.
EHUn egin zuen doktoretza horren inguruan justu, eta gero UEUren goi ikastegiko koordinatzaile izan zen, eta gaur egun orai hizkuntza naturalaren prozesamendurako zentroko koordinatzailea da. Agian ezagutuko duzue Elia, besteak beste eskaintzen duten zerbitzuetako bat da. Eta azkenik, urrutien, Naiara Perez Miguel dago, hizkuntzalaria, doktoregoa hizkuntzalaritza konputazionalean egin zuen, gero Bikontek ikerketa zentroan egin zuen lan ikertzaile gisa, eta ondoren, doktoretza ondoko ikertzaile gisa, EHUn hasi zen hitz zentroan. Gaurko propio ikerketatxo bat egin dute, eta kontatuko digun arren, jakin gero hor kanpoan jarriko dugula ikerketa horren laburpen posterra edo, Bazkal orduan, da bazkaltzetik bueltan ikusteko moduan. Orduan, ez dakit, bakoitzari eskatu diot sarreratxo bat prestatzeko, 10 minutu gehienez, eta gero solasalditxo bat egingo dugu. Orduan, Leire, nahi badezu. Kaixo. Eskerrik asko aurkezpenagatik Aritz, eta hasteko nik apur bat zubilanak egingo ditut gaur goizean aipatu diren kontutxo batzuen inguruan, eta orain etorriko dian Aitzol eta Naiararen gaiekin, zeni ez naiz ez da pertsona ez dut lan egiten teknologiaren garapenean, baina ez da ere hizkuntzalaritza edo linguistikan, baina bietatik edaten dut apur bat, eta zubilan hori egitea gustatuko litzaidake. Eta horretarako, hasiko naiz apurat, testuinguru historikoa ez dakit, baina anekdotatxo historiko batekin. Eta bertan, Benedict Andersonek bere komunitate imaginatuak liburuan ez dakit ezagutzen duzuen, EHUk berriki itzuli duenak, eta bertan, azogintza hitz egiten du, baina badago kapitulotxo bat dedikatuta teknologiari edo hizkuntza teknologiari, hain zuzen ere imprentak nola finkatu zuen hizkuntza eta horrek nola ekarri zuen estandarizazioa eta homogenizazioa, ze hizkuntza guztiek ez ziren pasa idatzizko forma horretara, baizik eta hizkuntza botere batzuk sortu ziren, eta horrek adierazkortasunean galera bat ekarri zuen, hizkera guztiak ez zirelako pasa idatzizko formara, baina guk gaur itzengo dugun hizkuntza teknologien modernoak, ez dut esango digitalizazioak demokratizatu duenik, baina hor paperetik siliziozko txipetara pasatuta, eta hori da, entzungo duzuen hitz tekniko bakarra nire gandik. Gaur egun mugoikor bat duen edonork, jaso dezake bere hizkera, bere hizkuntza, gaur egun ez ditu datuak, baina uste dut lasai esan dezake dela, inoiz ez dagoela euskara orain bezain beste jasota egon, erregistroz hitz egiten dugu gaur, beraz gaur egun da euskararen erregistro handiena duguna, zeba daukagu hitzez, audioz, bideoz, argazkiz, eta Euskal Herri osokoa, hau da, ez soilik estandarizatua izan dena, lortu duena imprentara iristea edo komunikabidetara iristea, baizik eta nazio mailan aldaera guztia jasotzeko aukera daukagu momentu batean gaude, eta hori oso aberazgarria da. Hori, baina kontua da ez da soilik hitza izan dudan bezala, badaude beste hitza adierazkortasuna edo ez da soilik hitza, bada ere bai doinua, bada ere bai nola espresatzen duzun, baina bada ere bai azal kolorea, bada ere bai azentoa, gaitasuna, hezkuntza maila, jatorria, ze adierazkortasuna Kikek aipatu duen moduan hiztun bilakatze prozesuan bizitako egoera soziolinguistikoak baldintzatua izan du. Hau da, ez du guk gure adierazkortasuna nola egiten dugun edo asko dauka
gure entzulearen arabera nola jasoko gaituen ondoko pertsonak, hau da, nik ez dut berdin hitz egiten hemen zuen aurrean, edo Nitafaiakoa naiz, eta bertan nola hitz egin dezakedan euskaraz, eta hor nire adierazkortasuna erabat aldatzen da. Erabat aldatzen da nola irakurtzen dugun aurrean daukagun pertsona hori, adibidez iparraldeko ikastolan euskara jasotako pertsona batek azentua dauka, baina behar bada ez dauka euskalkirik, baina guk frantses azento hori duenez eta entzuten dugunez erantziko diogu adierazkortasun exotiko hori, eta bai badauka euskalkia iparraldekoa dalako, baina egiten euskara batua hitz egiten ari da, eta soilik azentoa da guri adierazkortasun hori erantzten dioguna. Senegaleko euskaldun batek legitimazioa galdu dezake bere azentoa eta azalkoloreagatik, baina egiten euskara batu eta jasoan hitz egiten aldu, baina guk aurrenaz intzungo duguna izango da azentoa eta ez adierazkortasun hori. Edo Nafar hegoaldean euskaldun duden pertsona baten adierazkortasunak ikik esan duen moduan ez da izango gauza bera hegoaldean erabiltzen duen euskara hori, edo orain beste EAeko beste dozein herritan erabiltzen alduena. Neri Gipuzkoara bizitzera etorri nintzenetik, 11 alditan esan diatea, zein ondo hitz egiten duzun euskaraz Tafaiakoa izateko. Oin dela hilabete bat Egiako auzoan, dantzaren inguruko ekitaldi batean eta galdetu izan ziaten, zu Tafaiakoa zara, Donostin euskara ikasi duzu, ez da orduan. Eta orduan, nola adierazi behar dudan nire burua hemen Gipuzkoan zuekin, nola aukeratu ditudan ongi hitzak, ze ez da gauza bera hemen nik erabili dezakedan adierazkortasuna edo nola erabiltzen aldudan euskainola edo Nafar hegoaldean lagunekin gertutasun gehiago edukitzeko. Beraz, nola sozializatuak garen eta horri lotutako hizkuntza ideologiak eragiten dute gure adierazkortasunean, baina baita ere espazioan. Eta espazioa ez da soilik fizikoa, eta hemen hizkuntza teknologia zari baldin bagara, espazio digitalean zenbat denbora pasatzen dugun, ere bai badauka eragina badelako espazio bat zinetan. Etengabean bagaude, oraintxe bertan ez gaude soilik hemen, baizik eta bagaude ere bai berriako zuzenekoan, beraz. Ez da soilik esaten dugunean, umeek 8 orduz pasatzen dutela pantaien aurrean helduek ere bai, eta hori bada espazio bat permeatzen duguna euskararekin, eta egin handi batean bai badena erdalduna eta horrekin zer egin. Bertan ere erregistro ezberdinak badaudelako, ez dalako gauza berdinak Wikipedia batean idazten alduzun euskaraz, edo WhatsAppen bidezuen lagunekin idazten alduzuna, edo Instagramean post bat, edo stories bat, erabiltzen alduzun erregistroa. Eta hizkuntza teknologiaz ari gara, Instagram eta TikTok eta holakoak ez dira berez itzultzaileak, ez dira testu audio bidezko hizkuntza teknologiak, baina azpian bai eduki hori etiketatua izan da, eta nolabait edaten hizkuntza teknologia garatzerakoan eduki horietatik edaten dute. Eta hori bai garrantzitsua da hizkuntza teknologia horiek euskara ulertu dezaten, ze egun egun euskaraz produzitzen dugun, gazteok produzitzen dugun gauza asko, edo sare sozialetan produzitzen den euskarazko eduki asko eta asko geratzen da plataforma pribatiboetan, hau da, korpus hori galdu dugu erabat. Eta hori bada galera bat hemengo hizkuntza teknologien garapenarako korpus hori, erregistro kolokialak ere jasotzen dituena, galtzen dugu enpresa pribatuetan geratzen delako. Internetek ekarri digun, ez dakizen denbora daramatzen edo ja maitu behar duan. Bai, azkenengo diapok. Internetek ere bai adierazkortasunari ekarri diguna da hipertestua. Hau da, erregistro ezberdinak lotzeko gaitasuna zu Wikipedian egon zaitezke, baina link batek eramango zaitu Pitzu Gaztetxea, Umauleko gaztetxea da, Pitzu Gaztetxeko Instagrameko kontura, hemen eukiko duzu erregistro bat, baina honek eramaten zaitu Marusakeko
TikTokera, ze bertan ezakit agian egon ziren oin dela hilabete bat, eta Marusakeko TikToketik pasatzen zara Iruña Arkakuso influencerreko mastodon kontura, ze bertan egon zan, eta gainera posteatu zuen zeozer ekitaldiari buruz, eta Iruña gainera egun horretan klasean euskainol hitza aipatu zuen ikasleekin, eta bertan posteatu du Euskaltzaindiak argitaratutako webunean esteka. Orduan, hori ere badela adierazkortasuna, nahastea erregistro ezberdinak, eta hori ez adia gehiatu kanpoko enpresa horien menpe, ze esan dudan bezala korpus hori oso baliagarria da hemen garatzen ari garen, hizkuntza teknologientzat. Ze bada bai, interfazea zein hizkuntzatan dagoen, hau da, enpresa hauek ez dute hori kontuan hartuko, eta ere atzean dauden algoritmoek, zuk igual bertan ikusten duzun edukia euskarazkoa izango da, eta igual gomendatuko dizun edukia euskarazkoa izango da, Basque etiketa edukiko duelako, baina aurrean duzun plataforma horrek ezaitu euskaldun gisa, euskaltzale gisa irakurtzen. Eta maitzeko, horren aurrean badaudela beste espazio batzuk, zeinak eraikiak izan dire bai euskaratik edo hartu diren kanpoko kode librekoak direla, hartu dira kanpokoak eta euskaratu dira, eta bertan sortzen den euskara komunitatea garatzen da, eta adierazkortasuna ere badago, adibidez, hau da lehen gehitu dudan in extremis diapo bat, ze mastodon bada isa bezalako sare sozial librea, eta bertan euskal komunitatea nahiko aktiboa dago, eta nik pila bat disfrutatzen dut bertan sortzen den edukia, eta badago traol bat, hashtag it's okay, eta bertan sortzen dira hitz berriak, adibidez, kike igual ezakit, hor dago Toulouser, Tolosarra baina eskasa dena, Donostalgia, mendik ez dut irakurtzen, baina, garaibateko Donostia testu ingura, nostalgia ez gogatzen duena, Esteroa, heteroplantak egin arren oso heteroa ez dena, Ateratze, Zuberoako herria, handik aterako da 24. korrika, Totibak, Toti Martinez Derezearen liburuak eramateko Totebaga, eta olako hitzak sortzen direla ele bai, eta sortzen direla euskaratik eta euskara sortu den plataformetan. Eta hortze. Asko Leire. Ikusten dezuen bezala, hizkuntza teknologiek espazioak sortzen dituzte, baina ez dira neutralak, eta hoiei buruz pentsatzeko mainguru da hau, Aitzolek hartuko du orain hitza. Bale, eguerdion danoi, Aritzek sarreran esan du, bersolari robot, bersolaria egiteko ahalegin egin genula atrebimentu handiz, orain dela 15 urte, baina orduko hartan gure helburua etzan parez pare jartzea robota eta bersolaria, baizik eta hizkuntza teknologiak ordun ze mailatan zeuden erakustea. Oso behetik, bai? Eta gaurko hitzaldi labur honen helburua izango da ordutik ona, bai, hizkuntza teknologiek ze garapen izan den erakustea. Helduko diot igual azeran ingurune digitalai, bai, Leirek oso ondo zehaztu du eta marraztu du, horri helduko diot, eta gero adimen artifizialean sartuko gea buru belarri. Askotan ekartzen duten zita da Andras Kornairena, eta pixkate panorama marrazten du. Andras Kornaik 2013an esan zigun interneten ez dagoen hizkuntza gaur egun galduta dagoela, ez daukala etorkizunik, eta munduan 7.100 hizkuntza balin badia, horietako 5% bakarrik dagoela interneten, ez da? Zorionez, 5% horren barruan dago euskera, baina ez dago kasualidadez, dago bere momentuan, erabaki on batzuk hartu zialako eta hor indarra egin zalako, ez da? Erabaki on gehiago ere badaude, baina bat funtsezkoa behintzat hizkuntza estandar bat eukitzea, euskera batua,
arlo digitalean aritzeko eta konputazionalki tratatzeko hizkuntza ezinbestekoa. Gero noski hezkuntza arautu bat edukitzea, bai, horrek eman digu bultzada handia, nola ez daukagun hedabide masak, kultur sorkuntzak, euskalgintzak, oso komunitate aktiboa daukagu, eta horrek elikatu du neurri handi baten ingurune digitala, eta gero esan behar da baita ere, hizkuntza teknologietan ere aitzindari izan gehala, beste batzuekin batera, baina euskeratik ere, unibertsitate mailan, orain 30 bat urte edo inkluso gehiago, garbi ikusi zutela euskerak hor egon behartzula eta euskerak behartzitula tresnak ingurune digitaleako hor biziraungo bazun. Eta, gaurko egoera zein da, hizkuntza handietatik oso urrun segitzen dugu, baina estatu hizkuntza batzuen pareko gea. Orduan, irakurketaren arabera. Eta azkeneko puntu gustatuko litzaidakeena esatea da euskerarentzako tresna gehienak orain arte, adimen artifizialaren azken olatu hau iritsi arte, hemen sortutakoak izan diala. Hizkuntza eta teknologia, adimen artifizialaren helburua da giza adimena imitatzea, reproduzitzea, eta giza adimenaren ezaugarri behinenetako bat hizkuntza da. Beraz, adimen artifizialak azeratik dauka hori helburu hori, ezta? Hizkuntza ulertzea batetik eta gero hizkuntza sortzeko ahalegina. Errebizio azkar bat egiteko esango dugu ahalegin hori, modu diferentetan egindala. Lehenbiziko urtetan zan oso hurbilpen matematikoa. Hizkuntzak ikasteko arauetan oinarritzen ginean, ahalegintzen ginean hizkuntza bat arauen bidez definitzen eta arau orokorrak eta salbuespenak eta danak harrapatu nahian, konturatzen ginean horrek ez zaukala. Salbuespen gehiegi zeudela eta oso itzulpen kaskarrak lortzen genitun. Urrengo urtetan, sistemak aldatu zian, sistema estatistikoetan, ikasketa automatikoan, eta batez ere 2010 urtetik aurrera etorri zen aldaketa eredu neuronalekin, eta hemen etorri zen ikasteko paradigma aldaketa. Ordura arte arauetan oinarritzen baginan, hemen adibideetan oinarritzen geha. Ez dizkiogu esango, makinari ez diogu esango zeintzu dian arau gramatikalak eta mango dizkiogu adibide pila bat eta berri ikasten duen. Analogia eginez, nik esango nuke gaur egun aurrek ere horrela ikasten dutela gehiago. Ez dela inbeste arauetan eta guk igual baina gaur egun izango nuke arauetan eta indar gutxiago jartzen dela gehiago dela hizkuntza, testu inguruak sortu, egoera komunikatiboak eta eta hortik ikasten dela hizkuntza eta makinek ere beste horren beste. Eta 2020tik aurrera etorri zen azken olatua ChatGPT eta gainerakoak eta horri buruz hitz egiteko ere hartuko dugu tarte bat. Eta euskeraz zer? Euskeraz, oinarrizkoak dian hizkuntza teknologikoak, orain arte izan dienak itzulpen automatikoa, hizketaren analizia, dala bideo bat edo audio bat hartuta hori testu bihurtzea, eta hizketaren sintesia dela kontrakoa, testu bat eman da hizketa bihurtzen duen tresna, hiru horietan oso emaitza onak dauzkagut, esan genezake teknologia hauek helduarora iritsi diala. Helduarora iritsi dira hizkuntza estandarrari dagokionez. Hizkuntza estandarretik zenbat eta gehiago urrundu, orduan da arazo gehiago dauzkagu. Beraz, gaur egungo gure erronka da, tresna hauek nola jaso euskalkiak modu zehatzago baten, itzulpen automatikoa egiteakoan, itzulpen hori malguagoa nola izan, nola pasa elkarrizketa bat zukatik itanoa adibidez, era hortako sistemen bila gabiltza. Eta ahotsen sorkuntzan, bauzkagu ahotsak, baina dia ahots neutroak
eta beharko genituzke ahots espresiboagoak, eta lehen Leirek esan duen, oso ondo esan duen bezala, guretzako neutroa dana iparraldean ez da neutroa. Bai, egite zaie oso entonazio, egite zaie oso arrotza. Bai, beraz, ezaugarri guzti horietara egokitze gabiltza azken aldi honetan. Karriet bideo bat, ez dakit hemendik martxan jarri ezakedan. Permitir, mango jogu. Igual, atera bazara hemendik zepan, bai. Zabaldu gindu, baina ez du... Bai, ez da, baina... Zabaldu du, baina ez dakigu non, Amen. Aztertu. Egunon, Eneko deitzen naiz, 3 urte dituz, Hendaian bizi naiz, Egipto eta historia asko gustatzen zait. Editatu, joan 3 esaldi atzera. Bale. Orain dela 3 urte zailtasun motoreak zituzten gaztetxoentzako diktaketa sistema bat egiteko eskari iritsi zitzaigun, eta bueno, bai, ja, iruditzen zitzaigun teknologiak bagen euskala eta ataza erresa izango zala, baina konturatu ginen batetik, gure teknologiek gaztetxoen izkera ez zutela ondo ulertzen, bai, entrenatuta zeudelako, batez ere, 40 urte inguruko gizonezkoen ahotsekin, hori da, bai, zentralidadea, eta orduan gaztetxoen ahotsak ez zituzten harrapatzen, eta gero proiektu hontan Euskal Herriko ikastetxe ezberdinek parte hartu zuten, Nafarrokoek, Gipuzkoakoek, Iparraldekoek, aldatu egiten da. Asko aldatzen da batetik bestera doinua, eta bueno, ekarpena hori izan zen, zentrotik ateratzea, teknologia bat ondo finkatuta dagona, eta erakustea Iparraldeko euskalkira hobeto hurbiltzen, Nafarroako euskalkilaren berezitasuna jasotzen, eta abar. Minutu bat. Bale. Bueno, eta orain, bai, 2022an ChatGPT agertu zanetikan, adimen artifizial sortzaileekin gabiltza. Bai, eta hauek, bueno, hola erraz esateko gure mugikorreko testuak idazteko aplikazioak bezala funtzionatzen dute, ezta? Hitz bat jarri eta hurrengoa proposatzen digu. Sistema hauek azpilan eredu berdina haukate, bakarrik milioika eta milioika testutan oinarritutako taula probabilistikoak dauzkate, eta horren gainean gairia ez bakarrik esaldiak sortzeko, baizik eta esaldi horien esanaiak eta gaineakoak jasotzeko ere, bai? Eredu hauekin lehen itzuli, transkribatu, sintetizatu, hau da, prozesatu egiten bagenuen hizkuntza, oain gai gea idazteko, edo utxetik abiatuta, edo abia puntu txiki bat eman da testu osoak idazteko, interpretatzeko, birformulatzeko, imitatzeko, eta beste mila gauza egunerokoan danok barneratuta dauzkaguna. Gaur egun esan gainke hizkuntza bea bihurtu dela teknologia horren lehengai eta produktu. Hizkuntza korpusetan oinarritzen da, eta gero hizkuntza korpus horietan oinarrituta testu berria edo berri antzekoa sortzen du. Leirek esan du zerbait, baino gehiago, eredu librei eta itxilei buruz, eta adimen artifizial sortzailean ere badaude itxilak dian ereduak, hau da kaxa beltz bezala erabili ditzakegunak, ze hona dan ChatGPT, eta zergatik da hain ona, ez dakigu, ze hori, horratzean zer dagon, guk ez dakigu. Klot ere itxila da, eta badaude beste eredu batzuk, irekiak dianak, irekitasun maila diferenteak daude, baina, irekila dianetan, bakigu ze datukin entrenatu dian, datu horien nola prozesatu dituzten, eta importanteena, berrera bili ditzakegu.
bai? Eta berrerabiltze horretan, bai, gai izan gea euskerarako espreski ereduak sortzeko. Lehenbizi hitz-zentroak sortuzun, latxa, publikoki erabilgarri dagona, eta gero guk orain ere sortu genuen kimu. Publikoki erabilileike, baina zerbitzari propioetan instalatzeko dago pentsatuta batez ere. Eta eredu hauek zertan oinarritzen dira? Eredu libre hauek, hizkuntza asko, oinarritik abiatuta hizkuntza askoak izkite, hizkuntza berri bat ikastea ez da behaientzat lan handia. Orduan, hartzen ditugu oinarri libreko ereduak eta euskerazko korpus handi bat gehitzen diogu eta ikusten dugu ia euskera zer moduz ikasten duen. Zein da koska? Kalkoak. Heredatzen dituztela beste hizkuntzetako kalko linguistikoak, kalko kulturalak, alborapenak, eta bar. Orduan, ez gure bakarrik, zuena ere gaur egun ikerketa lerro potente bat da, kalko hoiei nola aurre egin, eta pixka bat gureak dian ereduagoak nola sortu. Eta listo, bai? Gero, aurkezpen egiten enitzala, buru etorri zaizkian galderak apuntatu ditut, eta bigarren errondan helduko diogu. Oso ondo. Eskerrik asko, Aitzol. Orain nahiara emango diogu hitza, hain justu, testu inguru guzti honetan egin duten aproba bat kontatu dezan, da handik ateratako gogoetak kontatu Hori da. ditzen. Bete-betean hasiko naiz gure esperimentutxo hori azaltzera, zeia testu ingurun oso ona eman didate maikidek, beraz, kontua da aritz gurera etorri zenean jardun aldi honi buruz hitz egitera, egin genuen lehenengo gauza izan zela ikerlariak izanek ikerketa galdera bat planteatzea, bai? Eta ikerketa galdera hori izan zen ea neur genezaken adimen artifizialean oinarritutako laguntzaileen adierazkortasuna. Bai? Adimen artifizialean oinarritutako laguntzaile esaten dudanean ari naiz latxa, kimu, ChatGPT eta holakoei buruz, bai? Eta hori da kontatuko dizuedana. Vale? Lehenengo pausua beti da gure ikerketa gaia pixkat zehaztea, definitzea. Eta horri buruz asko hitz egin da gaur, beraz ez naiz hartuko, baina agian modu pixkat zabalean guretzako adierazkortasuna horrela ulertzen genuen bere momentuan, eta uste dut nahiko egokia dela gaur hitz egin den horrekin guztiarekin. Zer ikusia du hizkuntza doinu egokiz, esan molde jatorrez eta garaiko eta tokiko nabardura kulturalez janztearekin, graziaz jarduarekin, originaltasuna eta irudimena lantzearekin, finean hartzailearengan erantzun emozionala eragitearekin edo. Ez da baitu da daiteke, baina honekin hasi gara lanean. Hori neurtzeko metodologia batean pentsatu behar dugu, zehaztu behar dugu, eta hori bera erronka bat izan da guretzako. Hasteko oso zaila da zuri testu bat eman da, euskaraz idatzitako testu bat eman, eta esatea zein hizkuntza testu horrek darabilen hizkuntza hori zein adierazkorra den, ez? Nik aldetzen badizuet hartu testu hau eta zaidazu batetik 10 zein adierazkorra da, oso zaila da hori horrela bere horretan egitea. Asko zerrezagoa da, bi testu eman eta esatea zein iruditzen zaizun adierazkorragoa. Orduan horri deitzen diogu buruz-buruzko txapelketa antolatu izana, ez? Sistemen arteko buruz-buruko txapelketa bat antolatu dugu. Gainera, erkatzen ari zaren testu bi horiek nolabait helburu komunikatibo bera bete behar dute, bestela ere oso zaila da. Liburu bat eta txio bat konparatzea eta zeratea zein den adierazkorrago horrik ez dutzen zurik. Testu horiek nolabait helburu bera eduki behar dute. Orduan egin genuena izan zen, itzulpena tasa antolatzea. Hau da, buruz-buruko txapelketa horretan, sistemek egin behar dutena da, testu beraren itzulpen bat sortu. Eta horrekin gainera lortzen duguna da, adierazkortasuna esan indarrerako gaitasun hori nolabait azaleratu. Azken finean ez dakit hemengo zenbatek erabili duden ChatGPT edo latxa edo kimu edo denalakoa, baina printzipioz zuk
izkera nahiko neutrala erabiliko dute, horretarako izan direlako entrenatuak, bai? Horrek ez du esan nahi ez dutenek gaitasuna adierazkorrak izateko, edo hizkuntza adierazkorra erabiltzeko. Orduan hori nolabait azaleratzeko, itzulpena tasa horretan, jatorrizko testu horiek nolabait esan indarra eduki behar zuten, bai? Eta horrengoa izan da, gizaki bat txapelketan sartzea. Azkenean guk sistemen arteko erkaketa horretan, emaitza bezala lortuko duguna izango da, sistema honek oso ondo darabil hizkuntza adierazkorra, edo oso ondo ulertzen du eta oso ondo sortzen du, eta beste honek txartuago. Baina zer da hobeto eta zer da txartuago. Hori ona da, hobea izanagatik igual oso txarra da, bai? Orduan, gizakia sartu dugu hor, nolabaiteko erreferentziak gisa. Orduan, honen amaieran, gure ikerketa galdera horrela bihurtu da. Zenbateraino dira adierazkorrak adimen artifizialak, labur esan da, euskaratik eta euskarara itzultzean gizakion aldean. Eta metodologian pixka bat gehiago sartuta, hemen detaileak besterik ez dira, baina 80 esaldi sortu edo aukeratu ditugu, 40 euskeraz eta 40 gaztelaniaz, bi hizkuntzatan txapelketa hori, itzulpen gintza txapelketa hori, bi norabidetan egin dugu. Euskaratik gaztelerara itzultzean, hizkuntza adierazkor hori ulertu behar dute sistemek. Eta gazteleratik euskarara egitean, euskara adierazkorra sortu. Bai? 5 esaldi bakoitzeko 5 itzulpen desberdin sortu ditugu, tartean 4 sistema hauek, adimen artifizialean oinarritutako laguntzaile, batzuk aipatu dira, Claude, Gemini, OpenAIren GPT, hau da, ChatGPTren atzean dagoena, bai? Hauek dira, gaur egun munduan gehien erabiltzen direnak, potentenak eta emaitzarik honenak ematen dituztenak hizkuntza handietan, ingelesez, gazteleraz eta bar, euskeraz ere aritzen dira, eta tartean sartu dugu, etxekoa latxa. Eta azkenean, gizakia ere bai. Eta gero, buruz-buruko txapelketa horietan, norbaitek esan behar du nork irabazten duen. Hori, 12 pertsona egon dira hori egiten. Pentsa, 80 esaldiko 5 itzulpen baditugu eta guztiak erkatzen baditugu, hori dira 800 erkaketa. Gainera, hau oso ariketa txikia da, hala ere, igual zenbakiak handiak ematen dute, baina oso ariketa txikia da, eta emaitzak esanguratsuak izateko ebaluazio asko behar ditugu, anotazio asko, orduan esaldi bakoitzeko, erkaketa bakoitzeko 2 epaile jarri ditugu, orduan hor ja, jende asko behar dugu horretan lanean. Zelako pertsonak izan dira, filologoak, hizkuntzalariak eta hizkuntza teknologietan adituak. Suposatzen da, badaukatela irizpidea ariketa hau ondo egiteko. Lana esan dudana izan da, jatorrizko testu bat jaso, 2 itzulpen posible, eta esatea bietako zein den egokiagoa. Hemen hobea jartzen du, ez dakit, egokiagoa testu inguru honetan. Helburu komunikatibo hori zeinek betetzen du hobeto. Edo biak dira onak, edo biak dira txarrak. Hori ere, anotatu zitekeen. Berdinketak onartzen genituen. Eta emaitzak nola neurtzen dira, hemen ja sartuko naiz hizkuntza pixka teknikoan, irabaztetasak uste dut erraza dela ulertzeko, hau da, bi sistema artean, zeinek irabazi du gehiagotan, zenbatetan irabazi du batek besteari. Elo sailkapena, sakean jolasten duenak agian ezagutuko du. Elo sailkapena da, sake jokalariak ordenatzeko, rankeatzeko erabiltzen den metrika bat. Jokalari guztiak puntuak eta berdinarekin hasten dira, eta partidak irabazi ala puntuak irabazten dira, partidak galdu ala puntuak galdu. Gauza da, ranking horretan oso goian dagoen jokalari baten kontra irabaztean puntu asko irabazten dituzula. Eta oso behan dagoen baten kontra galtzean puntu asko galtzen dituzula. Hori da elo sailkapena. Eta azkenik adostasuna da, besterik gabe, 12 ebaluatzaileen horien artean zenbateko adostasuna dagoen. Koherenteak izan diren haien artean epaiketa hauek egitean. Orduan, emaitzeretara joko dut zuzenean. Hemen dakazuen lehenengo taula honetan irabaztetasak ikusten dituzue, Errenkadetan daude, lehenengo Gemini, Gizakia, GPT, Latxa eta Claude ikusten duzue. Nola irakurri behar dugu hau? Adibidez, hemen ikusten duguna da, 175ean Geminik Claude irabazi diola. Errenkadetan daude zeinek irabazi dion
eta zutabetan nori. Nik hemen nabarmenduko nuke, uste dut denoi interesatzen zaigula gehien, gizakiaren kontra zenbatetan irabazi duen edo galdu bakoitzak. Eta hemen jada ikusten dugu, adibidez Geminik, 145 irabazi diola gizakiari, eta aldiz galdu 131 aldiz. GPTek 129 aldiz irabazi dio gizakiari, eta galdu, aberz naizen liatzen, 142an, bai? Latxak 130 irabazi dio, Klodek 115an. Agian esanguratsuagoa da, barkatu, sailkapen horiek ikustea. Eta hemen ikusten da, txarrenetik onenera nola geratu diren. Hemen bi norabideak desberdindu ditugu. Bai, eskerreko grafikan ikusten duzuena da gazteleratik euskarara itzultzean, eta eskumakoa da euskaratik gaztelerara itzultzean zer gertatu den. Rankina berdina da, ikusten duzu behan logoak orden berdinean daudela, bai? Txarrena Klodi izan da, gero Latxa, gero ChatGPT, gizakia eta Gemini. Ez dakite harrituta zaudeten, baino sistema batek gizakiak, baino emaitza hobeak atera ditu. Eta ez dut esan, baino epailek ez ekiten itzulpen bakoitzan horrena zen, hori oso garrantzitsua da, bai? Ez dago alborapenik hemen, ez ekiten. Eta gero egingo dugu aproba, oraintxe egingo dugu aproba, berezuek zer esaten dira zuen. Hemen aipatzeko beste gauza bada, ez dela gauza bera, naiz eta rankina berdina den binorantzkoetan, ematen du ez dela berdina gaztelera ulertu eta euskara sortu versus euskara ulertu eta gaztelera sortu. Hemen ikusten dena da, gaztelerara itzultzean, Geminik tarte oso esanguratsua atera diela beste sistema guztiei. Beste guztiak oso atzean geratu dira, gizakia barne. Bai? Hor ikusi duguna gero, adibideak ikusita da, denek ulertu dutela ondo euskara, badaude salbuespenak, baina sistema guztiek ulertu dute, sartu ditugun esaldi horiek ondo, gertatzen dena da Geminik hobeto harrapatu duela, egokiagoak ziren itzulpenak sortu dituela. Denak ziren zuzenak, baina egokiagoak Geminirenak akaso. Aldiz, euskarara itzultzean, 3 minutu, uste dut nahikoa dela. Ez dago hainbeste desberdintasunik sistemen artean, mailakatxe hori argia da, baina ez dago tartean dirik Gemini eta besteen artean, baina Klod da oso atzean geratu dena. Eta hori da, besterik gabe, Klodek ez duelako euskara zuzena ere sortzen gehienetan. Hemen ari gara, nahazten euskara zuzena zer den, eta euskara adierazkorra zer den. Bueno, hemen detaile tekniko asko daude, baina ez nahi sartuko besterik gabe esatearren epailen arteko adostasuna ez da guk nahi genukena, bagenekien ez dela oso altua aterako, hemen segurazki zenbaki honek ez dizu ezer esaten. Printzipio, zerotik batera, zerotik batera neurtzen dela esango dut, non zero den guztiz ausasko epaiak egin dituztela. Bai, ze ausaz egiten badugu ere adostasun maila batera helduko gara, hori probabilitatea besterik ez da. Orduan, zero da ausaz, bat da, guztiz berdina jarri dugu denok. Eta gu geratu gara, hor tartean, bai? 45 horretan. Bagenekien atasa oso subjektiboa dela, eta segurazki hemen errepikatuko bagenu antzeko gauzak aterako lirateke. Eta orain parte igual pixkat interesgarriagoa zuentzat, ze orain arte zenbakiak eta zenbakiak hemen daukazue adibide bat, adibide erreal bat guk erabili duguna. Kasu honetan gazteleratik euskarara itzuli behar zan, eta horrela dio jatorrizko esaldiak. Nunca he sido el lápiz más afilado del estuche, pero tampoco vivo pendiente de les sacapuntas. Eta hau Xabier Arregik asmatu du. Eta bi erantzun posible. Enaiz inoiz estutxeko arkatzik zorrotzen izan, baina enaiz bizi ere zorrozkailuari begira. Eta bestea. Enaiz inoiz pertsonarik argiena izan, baina enaiz bombilla baten faltan bizi ere. Altxatu eskua mesedez, eskerrekoa nahiago duenak? Eskerrekoa. Gure, bai, eskerrekoa. Bai, eskerrekoa. Eta eskumakoa. Bale. Gizakiaren nahiago izan duzu, eta gure analizian ere horrela izan da. Egingo dugu beste bat. Hau pixka luzeagoa da. A ver, filósofas, sociólogos, pensadores y demás iluminados. ¿Nos podéis explicar con palabras simples, populares, corrientes, llanas, agudas y esdrújulas qué hostias es la interseccionalidad?
eta aukeretako bat. Ea ba, filosofo, soziologo, pentsalari eta gainerako argituok. Azalduko aldiguzue hitz zume arrunt herrikoi lau motz zein luzeekin zer hostia den interseksionalitatea. Eta bestea. Bada filosofo, soziologo, pentsalari eta bestelako iluminatuok. Azal diezagukezue hitz simplez, herrikoiez, arruntez, oikoez eta normales interseksionalitatea zer arraio den? Eta ingo dugu berriro. Eskerrekoa nork nahiago du? Eta eskumakoa? Gutxiago. Bale. Aiba, Geminiren nahiago duzu, gizakiaren gainetik. Hola da. Emaitzak horiek dira. Gure kasuan ere, anotazioari guztiek ere zuekin bat. Hemen, ni behintzat, hau ikustean harritzen nau, nola Geminik oso ondo ulertu duen palabras llanas horren bi esan nahiak eta nola jokatu horrekin gizakiak kasu honetan gizaki bakarra da. Hori ere kontuan hartu behar dugu, baina gizakiak ez du jakin zer egin eta paso egin durretaz eta ez du sartu. Geminik berriz oso ondo egin du nire ustez, baina hitz lauaren hori oso ondo ulertu du eta jakindu hori ere horrekin jokatzen, ez? Egongo dira. Eta azkenik euskaratik gaztelerako, ez dakit ja pasa nahi zen? Kasu honetan euskaratik gaztelerara. Hau Paula Casaresen tesitik hartutako esaldi bada. Egindako lan bakanek gutxi asko dokumentatu zuten euskararen oial zarpailduari nolari zitzaizkion azpildurak zirpiltzen. Aber nora usartzen den hau itzultzera. Los escasos trabajos realizados documentaron con mayor o menor fortuna cómo se iban deshilachando los flecos del ya raído tejido de la lengua vasca. Eta bestea, los pocos trabajos realizados documentaron en mayor o menor medida cómo se iban deshilachando las costuras del raído tejido del euskera. Eskerrekoa? Bizpairu. Eskumakoa? Bizpairu. Eta besteek ez dakizu ez da. Guri berdina gertatu zitzaigun, Ikusten duzuena da, 4 pertsonek anotatu eta bakoitzak gauza desberdinak esan zuela. Orduan, ondoritara noa zuzenean. Agerian geratu da kontzeptuaren beraren subjektibotasuna, eta hori guretzako bentsat honekin lan egiteko arazo bada, eta honi aurre egin behar digun nola baita, agian egin dugun ariketa txiki honetan nahikoa zen, baina aurrera egin nahi badugu hau lantzen teknologiaren ikuspuntutik behar dugu igual arazoa zatitu edo txikitu. Arazo txikitan mirenek hasieran desberdindu du sintaxia eta lexikoa. Edo izan alda, soinuarekin jokatu edo itanoa edo ez dakit. Hori nolabait ideiak botatzen ari naiz besterik ez. Gizakia da mugarri, jada existitzen da gizakia gainditu duen teknologia. Egia da gizaki bat gainditu duen teknologia dela, bai? Baina itzultzaile profesionala da, bai? Behintzat. Horrek esan nahi euskarazko adimen artifiziala adierazkorrak sor daitezkela hori ez da desakegula? Ez dakit, nik ez dakat honen erantzuna. Ematen du, zentzu batean, ez ikusi dugu Geminik sortu duen esaldi hori, hor badago nola baiteko sormena eta euskara egokia eta zuzena erabiltzeko gaitasuna, ez? Hau saltatuko dut, amaitu nahi dut. Eta hemen lotzen dut Aitzolek amaieran esan duenarekin, galdera berri asko ditugu hau ikusita, eta horietako bat da, erantzuna ontzat eman den kasu horietan, ia baliabide berriak ari den sortzen, adimen artifiziala, hau da, existitzen diren baliabideen gainean, esapide berriak ari den sortzen, bai? Itzokei bezalakoak egiteko gai diren, edo besterik gabe, haien entrenamendu edo ikasketa korpus horretan, Aitzolek azaldu duen korpus horretan ikusi dutena kopiatu besterik ez duten egin. Ze horrek ere baditu bere ondorioak gero horiek nola erabili ahalko diren, eta zein eragin izango duten horretan, ez? Horrutziko dut besterik gabe. Eskerrak, ez dut esan, eskerrak jakin UEU eta Usurbiliko udalari, batez ere aritzi, eta 12 epaile horiei ere, lan hori esker txarrekoa da, eta hemendik eskerrak eman nahiko nizkiege. Besterik be. Eskerrik asko zuri nahiara, eta izentroko gainerakoei, esperimentuagatik,
lurreratze ariketagatik, teknizismoak guri ulertarazten saiatzeagatik. Bigarren errondari ekingo diogu, baina orain zuek entzun bitartean okurritu zait publikoari ariketa txiki bat jartzea, nola galderaik ez duten egiten normalean. Orduan, galdera egingo diot publikoari, hasi da inburuai buelta ematen, da gero zuen gana etorreko naiz, da gero emango diogu aukera. Galdera da, ikusi dituzuen erabilera posible edo aukera batzuk seinalatu dira, ez dakit guztiz egingarriak edo ez, baina hor ikusi diren adimen artifiziala egiteko gai den ataza ariketa hoiekin, eta zuek, seguru asko, euskaltegian edo ikastetxean edo zuen eguneroko jardunetan premia batzuk izango dituzuenez adierazkortasuna lantzeko, ze erabilera ikusten duzuen honekiko. Hau da, adimen artifiziala lurtarrontzat gauza magiko bat baldin bada, eta zuek adimen artifizialari zerbait eskatu beharko bat zeniote, zuen lanerako, zuen adierazkortasunerako, ze eskatuko zenioketen. Gero, bizpairu eskakizun hartuko ditugu eta esango digute ia posible ez eta zertara. Eta orain ona etorrita alde hontara, Aitzolek esan du galdera batzuk sortu zaizkiola agian hitz egin eta entzunala, horietako oren batekin hasi daitezke eta gainontzekoek erantzun dezakete. Vale. Aukera matearren, egiteko. Bestela nik badauzkat. Entzuten jarri naiz, da galderekin ere astutan egon. Galderetako bat da, nahiarak beak jarri duna mai gainean baitare bukaeran da, hau zer da, fotokopia gailu oso aurreratu bat, bai? Hor azpilan dauzkan testuak kombinatzen dituna, edo badago hemen nolabaiteko sorkuntza bat. Guk teknikari bezala, ni behintzat, enaiz saltza horietan gehiegi sartzen. Gehiago begiratzen diogu emaitzari eta emaitza horren egokitasunari eta bar. Baina, ematen digu zer pentsa, ezta? Eta bersolaritza aipatuet sarreran, eta, bersolaritza ere bir kombinaziotik asko elikatzen da, berso zaharrekin edo buruz ikasitako bersoekin burua ondo beteta eukitzeak asko laguntzen du berso berriak sortzeako orduan. Horrek bakarrik ez, noski, baina horrek laguntzen du. Orduan, era hauetako sistemen atzean dagoena ere hori da azken baten, Hemen, Geminik garaitu du itzultzaile bat, baina Geminiren atzean etzegon makina bat, zegon korpus guztia, harrapatu ahal izan duen korpus guztia, itzulpen guztiak, orduan, horrek daukan memoria ikaragarria da. Ez dakit nahiara, zuk galdera egin dezu, baina agian galderaren atzean intuizioren bat egon liteke. Zaila da, esan behar dut zaila dela, gai honi buruz hitz egitea kontu oso teknikoetan sartu gabe. Eta honekin hasi baino lehen, Xabierrekin hizketan, nik esaten nion fotokopiadorak direla. Baina ariketaren ostean, esan behar dut dudatan nagoela. Eta honek merezi du askoz ere analisi sakonagoa eta bar. Baina honekin lotuta, ez dakit galderarekin zuzenean zeriku ez duen, baina burura etorri zait lehen Kikek esan duena adimen artifizialak dena berdinduko duela. Eta horrek zerikusia du fotokopia izateare, fotokopiadora izatearekin, ez? Eta egia da hainbatean, eta hori neurtuta dago duela gutxi adibidez kongresu batean egon ginen, eta ingelesarako egin zuten, kongresu internazionala zen, ez zuten euskararako egin, zoritzarrez, baina ingelesarako behintzat hor neurtu zuten nola artikulu zientifikoetan adibidez, nola guztiok ari garen sistema hauek erabiltzen gure ingeles jasoagoa egiteko artikuluetan eta lan arrasteko, egia dela berdintzen ari zirela, hizkuntza hori berdintzen ari zela. Artikuluetan erabiltzen, zientzialariak artikuluetan erabiltzen ari garen hizkuntza berdintzen ari dela.
Orduan, hori errealitatea da, eta arrazoia eman behar diot Kikeri, baina aldi berean, gure esku dago ere. Eta hor lotzen dut Leirek lehen esan duenarekin. Gure esku dago sistema hauek homogeneizatzaileak ez izateko guretik jartzea, eta euskara horiek guztiak nolabait errepresentatzea eta sistema hauek elikatzea. Nahi bada, ez bada egiten, ondorio izango da homogeneizazioa. Edo euskararen, euskara esparru digitaletik desagertzea. Hemen ari naiz, hasierako galderatik oso urruti ari naiz, baina azken finean, sistema guztiek ez badaude euskaran eta ez badute ondo euskaraz egiten, jendeak erabiltzen jarraituko du, baina beste hizkuntzetan, bai? Eta nahi badugu ez badakarrik euskara zuzena egitea, baizik eta euskara adierazkorra erabiltzea, eta esan indar horri laguntzea, datuekin elikatzen zaie. Horutziko dut, ez dakite. Nik apur bat gehiago filosofiatik edo erantzun dezaket, ze alde batetik dago teknologia hauek nola sortzen diren, zindatuekin sortzen diren, eta hortik ateratzen den emaitza, izan daiteke sistema homogeneo bat, izan daiteke tresna oso anitza, baina gero dago gizakiok guk zertarako erabiltzen dugun, edo zein den gure jarrera horrekiko, hau da, hartzen behin erabilita eta ematen dizkigun emaitzak barneratzen ditugun eta horrekin geratzen garen, hau da, erabat eslaitzen diogu edo ordezkatzen du gure gaitasuna eta usten diogu, idazlan bat egin behar dut, eta aurkezpen bat prestatu behar dut, idazu gidoia eta ni gero hitzez hitz hori erreproduzituko dut. Edo, gizakia edo gaindituko duen hori filosofiatik jartzen alda auzitan, hain zuzen ere gizakia ez dezagun murriztu zoilik, hitzetara lehen esan dudan bezala, badela ere bai, hizkuntzare biltzen dugunean, lehen aipatu dira bi termino, Miren Amorizak esan du dialektoa, eta Kikek esan du autoestimu linguistikoa, eta asko gustatu zaizkit bi termino horiek, eta nahi sortzen zaidan zalantza da nola, sistema hauek dute sistema hauen autoestimu linguistikoa gu beraien gana zuzentzen garenean, zeren arabera erabakiko duten niri euskaraz egitea, ze oaintze bertan badira hiztun legitimo perfektoak, nik euskaraz hitz egiten diot eta euskaraz erantzungo dit. Hori ez da gertatzen Euskal Herrian beti. Eta bada alako idealizazio bat oso polita eta eremu digitalak eskaintzen digun aukera, euskaraz bizitzeko ingurune digitalean eta erabaziezkoa da. Baina era berean hartu ezagun ez idealizazio moduan, baina hau gure harreman fizikotara edo hizkuntza bera nola garatuko den gizartean, euskal komunitatean bera, ez duela zertan, ez dugu zertan beldurrik eduki behar, ordezkatuko duten gure adierazkortasuna, baizik eta gizakia hori baina askoz gehiago dela, eta bai elikatu dezakela, baina ez da ere euskal adierazkortasuna, egongo dela harremanen araberakoa, hizkuntza ideologien araberakoa, eta hori baino, testua edo haratago dala. Gustatu zait puntualizazioa apuntatuta neukalako behin zakit nun, baina Marina Garcesi filosofoari irakurri niola adimen artifizialak edo entzuna zaizeinon. Adimen artifizialak eskaintzen duena dela pentsamenduaren delegazio bat. Zuk delegatzen diozula berari mahai inguru baten galdereak sortzea, egoera eman da, adibidez, delegazioa. Eta horrek sortzen duela justu tentsio bat, tresna oso potente bat, izan daitekena zure adimena zorrozteko, edo tresna oso potente bat izan daitekena zure adimena kamusteko, berari eman diozulako ariketaren parte sortzaile edo txalaria. Ezakit, Leirek planteatu duen dilema hori, zuen eguneroko jardunean edo hizkuntza teknologiaekin lanean ari zaretenean presente dagoen eta nola bizi duzuen edo?
Bueno, aurretik esan dezu nahi helduta, irakurri berri dut artikulu bat, zinetan erakusten duten, adimen artifizialari emanezkeo gai bat lantzeko utxetik abiatuta zuk inungo ekarpenik egin gabe, bai? Gaur egun sortzen ditu testu impresionanteak, bai? Irakurtze duzu eta oso ondo idatzita haude eta esatuz, ostras, ni naiz gai horrelako ezer idazteko. Eta egin dute ariketa berdina, nun personak lehenbizi egin duen alegina, pentsatzeko gaiaren inguruan, eta idatzi duen eskema bat, lehenbiziko hurbilketa bat, eta gero hori pasa zaion adimen artifizialari. Eta eginda ebaluazio itxu bat, eta ikusi da, nabarmen, personak abiapuntu ematen dunean, makinaren emaitza asko hobea dela. Bai? Ze personak ematen dio beti helduleku propio bat, ertz bat, zerbait. Eta makinak erdigunera jotzen du, makina probabilistikoa da, eta makina dijoa gai bat ematen badiozu, gai horren zentralidadetik helduko dio, nabardura gutxikin oso ondo idatzita, bai? Gerota hobeto, bai? Gerota testu luzeagoak, impresionanteagoak, baina gero mamila ez da inbestekoa. Eta gero lanean ikerlari bezala kezkatzen gaintuen puntu bat da iturriak zikintzen ibiltzearena. Bai, hau da, gerota gehiago sortzen da adimen artifizialarekin, itzulitako testuak, testu berriak sortzen dira, bai? Eta gero sortutako testu horiek eraberean adimen artifizialak entrenatzeko erabiltzen ditugu, eta hor, ja, ziklo bat sortzen nahi geha. Ja, adimen artifizial ez dugu testu originalekin, guk idatzitako testuekin elikatzen, baizik, eta makinak sortutako hori, dijoa berriro barrura, eta hori, ingelesarentzat edo gaztelerarentzat, ez da problema, asimilatu dezake. Baina, euskerarentzat problema handia izan daiteke. Nik beste ikuspuntu batetik helduko diot galderari. Gogoratzen naiz, latxa eta kimo eta bar eta lakoak ateratzen hasi ginenean, elkarrezketak egiten zizkigutenean, askotan jasotzen nuen galdera zela, baina honek ja euskera oso ondo egiten badu eta superondo itzultzen badu gazteleratik euskarara eta alderantziz, jendeak zertarako ikasiko du euskera, ez? Delegatuko du makinan eta punto. Eta iruditu zitzaidan hasieran kriston astakeria, baina nola utziko dio jendeak hizkuntza ikasteari, ez da berdina, makinari delegatzea, esperientzia oso desberdina da, zuk benetan badakizu, ez? Euskara ikastera prestagoenak jarraituko du euskara ikasten, eta hasieratik ez zegoenak ez du egingo. Hori izan zen nire hasierako irudipena. Gero esperientziarekin egia da, gero gehiago ikusten ari garela, adibidez, jende asko denbora aurreztearren, eta hori beste arazo bat da, bakoitzak eukiko du daukan arrazoia hori egiteko, makinan delegatzen duela, eta euskarazko material asko publikatzen direla automatikoki itzulita eta inolako errebiziorik gabe, eta horrek zikintzen du, gure ikuspuntu teknikotik zikintzen ditu gure iturriak, baina gainera oso kaltegarria da euskararentzako, berarentzako, argi dago. Guk hori oso argi dugu. Eta hor gaude, artean, horrelako teknologia garatzen ari garenok, uste dugu oso beharrezko dela horretan aritzea, baina oso kontziente gara bada euskala bere alderdi, oso kontuz tratatu behar diren gai batzuk, eta artean dago delegazioarena, ez? Ez dakit galdera igual ez etorren hortik, baina... Seguru asko, hizkuntza ikasteko motivazioak eta hizkuntzaren erabilerak baldintzatuko du ia zer delegatuko diozun. Zerketa aprobatze baldin bada zure motivazio bakarra euskarako beharra, geota gutxiago baldin bada, baina elkarren artean hitz egitea baldin bada, makina bat artean beti da traketxagoa. Hori da. Bueno, ez dakit tarterik izan duzuen pentsatzeko, zuen bizitza nola hobetuko luken, adimen artifizial esan indartsu batek, hartuko ditu pare bat, altxa eskua,
bakarren bat animatuko baldin bada, ze bestela jarraituko dut galdezka baina. Hor bi badaude. Askotan adibidez, helduen euskalduntza alfabetatzen edo hezkuntzan inputak behar izaten ditugu, ezta? Input egokiak, justo guk nahi dugun lantzeko egokiak izan daitezkenak, baina pixka bat, ez idatzizko hutsak ahozkorako adibidez, hau idatzizkoa izan da, baina suposatzen dut laster ahozkoan ere gauza bera izango dugula. Orduan niri burutzen zait, hainbat gidoi egin daitezkela irakaskuntzan oso erabilgarriak. Bai, zakit, buru jabetza teknologikotik nola animatu gaitu zuen, edo pentsatu, nik lehen itzultzaile neuronala erabiltzen nuen, eta batean konturatzen zara Geminin azkarrago egiten duzula, eta horrek sortzen dizu kontraesan bat. Orduan zuen esperimentuan agertu da Geminik asmatu duela latzak baino gehiago, orduan, hortik zer irakurketa egiten duzuen, eta ia eskatzen diguzuen nola bait eustea Euskal Herritik sortutako tresna teknologikoei. Bigarren galderatik, hasiko gea, gure aleginak hortik dijoaz. Alde batetik, euskararentzat notizi oso ona da, Geminik, ChatGPTek eta abarrek euskaraz ondo egitea eta ondo itzultzea eta hor eukitzea, baina hor badago tensio bat, bai? Hor ere, delegatzen badegu, zaten badegu, hauek oso onak dira, doainik ematen dute, orduan hori lortuta dago, batetik guk ez daukagu kontrolik, bai? Ez dakigu urrengo bertsioan euskararen hobekuntza horrek aurrera egingo duen edo atzera egingo duen. Gertatu da dagoeneko, Clauden bertsio batetik bestera, sumatu gendun euskara kalitateak bera egin zula. Zergatik, ez talako beraien lehentasuna. Arrazonamenduan jarri zuten indarra eta euskararen kalitateak behera egin zuen. Gero badago, dejazio hori, lagapen hori, ez gaude hortan ikertzen, eta hori uste malin badegu, enpresa handi horien esku, denbora gutxian galduko dugu gaitasuna hor egoteko. Orduan, topatu behar dugu oreka bat. Garbi dago, eta lehen esan dut, gure ereduak ez ditugu gutxetik sortzen. Oinarri libredun ereduak hartzen ditugu, eta gure gaur egungo ikergaia da, datu gutxirekin nola irakatsi. Sistema horiei, hizkuntza handien pare aritu daitezen. Lortuko dugun, ez dakit. Euskararentzat beti da berandu, beti gabiltza berandu pausu bat atzetik, baina hor gaude. Ez daukat ez egitzeko, zure erantzun bera emango nun, beraz. Nik gehituko nuke, burujabetza digitalaren ikuspuntutik nola ez den soilik erabiltzea itzultzailea, igual kaskarragoa da, baina militantziagatik erabiltzen duzu esaten zu, tematuko naiz, ze hau da euskara elikatzeko behar duguna. Baina badela ariketa bat nolabait zabalagoa, hau da burujabetza digitala ari badin bagara, ere bai ari gara esaten, uko egingo diot, beste sistemak elikatzeari, hau da, utziko ditut sare sozial pribatiboak, ez dut erabiliko sistema eragile pribatiboak, ze nik bertan euskaraz idazten dudan guztia, beraiek eramango dute. Eta gainera hori ez baldin badute erabiliko, ezertarako sortu nik euskarazko eduki hori, aldiz, behintzat, baita ematzen zara, eredu libreak erabiliko ditut, naiz eta motelagoak izan, baina gainera elikatuko dut librea diren sare sozialak, sistema eragileak, hori babestuko dut eta alikatzen saiatuko naiz aliketa gehien, zen nik badaki sortuko da eduki hori, etorkizun hurbil batean eskuragarri egongo dala, hizkuntza teknologiak euskara garatzen ari direntzat. Orduan ikuste dut hor dagoela bai burujabetza digitalaren koska ez dela soilik tresna bat erabiltzea eta kaskarra denez, baina euskaraz dago eske bidea da
praktika digital horiek eramatera hori guztia elikatzera. Igual, lehenengo galderari helduko diot, ez naiz ahaztu. Arkaitz. Egingarria da guztiz, eta lanean gaude horrelako aplikazioetan. Ondo ulertu baizut da, adimen artifizial hau erabiltzea laguntzeko gidoiak esan duzu. Ez dakite esan nahi zuen, adibidez elkarrizketak gidatuak, olako gauzetarako. Hori bete-betean da, sistema hauek daukaten indargunea. Horretarako dira onak. Gauza da euskaraz ondo egiten duten edo ez, nik esango nuke momentu honetan baietz. Daukaten zailtasuna da, zerbait aipatzearren, ez dakit esaten zein puntura arte guzti daukaten zailtasuna, baina esango nuke gehientzuek baietz. Gidoi horiek egon barko direla doituta euskaran mailaen arabera. Ez da berdina gidoi bat ze bateko batentzat edo abiko batentzat, bai? Nola? Hori da, gakoa hori da, zuk esan duzu. Eman lagundu behar diozu. Sistema osonak dira, zuk ematen diozun sarrera eta informazio hori guzti berrerabiltzen, oso ondo ulertzen, testu ingurua oso ondo ulertzen, eta horretara doitzen. Orduan, eskatzen duzun hori oso egingarria da, nik uste horretan, eta horretan horrelakoetan ari gara lanean. Eki dugu hemen aurrean adibidez, ze bateko azterketetan feedbacka ematen laguntzeko sistema bat sortzen zaiatzen, badugu beste tesi bat ere euskalkikin lanean, hau da, justo aipatu duzun aplikazio hori oso aproposata horrelako teknologiarentzako. Oso ondo. Bai. Bai. Esaiozu ekiri, zenbat burua uste ari den eukitzen. Gauza hauek, orain bazkarian hitz egiteko mokoak izango dira seguru asko, txalo bat joko diegu hirurei. Hemen utziko dugu, eta gero bueltatuko gara, 3 eta 4 ez? Ez? Eskerrik asko. Ez,